Ez, nik uste esan duten uztaian hau txingo. Esan zuten? Bai. Baina hor gobernu batzora nago eta gobernu batzora nahi pasatzen da orain gainen da laketekin pentsatzen da. Ja, lanketa izan dute, ez egiteko, bai. Bari gara, bertxan. Zurea, bueno. Kaixo. Joder. Mikrofonoak behin piztuta ez. Vale, esan digute. Teknikariek ez itzaltzeko, ze hor argi hori itzalita, osea, ez da pizten, baina ez itzaltzeko. Ja, bonek esan ez da kontrolatu, osea, ez da neurtu, orduan, bueno, abixau. Ja, baina hori normalen ez da hola izaten. Aurren daudela, ez? Beste sentsazioa dela aurren. Bai. Ez. Gertuko hau, bai. Bueno, hasi egingo gara, pixkanaka. Gaur hemen dauzkagu lehenengo hitzaldiak emateko eta gero mahai inguruan parte hartzeko. Handik hasita, Naiara Goia, Arantzazula berrikuntza sozialerako zentroko zuzendari nagusia. Andere Ormazabal EHUko irakaslea eta Josemi Zumalageko kidea. Eta parte hartuz ikerketa taldekoa. Atzo aipatu genuen 4 ikerketa talderen ikerketa bat zegoela jardunaldi honen abia puntuan eta parte hartuz da egiteko bat. Eta Julen Mendoza, aholkularia eta zuzenbidean lizentziatua. Eta apur bat berandu goazenez, azkar emango diot hitza Juleni, lehenengo hitzaldiak izango ditugu eta gero mahai ingurua edo behain artean solasean jarriko ditugu. Beraz, hoxe, Julen, 25 minutu eta zurea da hitza. Bildu. Bueno, kaixo, egunon guzioi. Lehenik eta behin eskerrik asko, Usurbilgo udala eta jakinei, gonbidapen hau egiteagatik. Eta niretzako plazer bat dela hemen egotea, eta plazer bat maikide hauekin ere mai hau partekatzea. Hitz egingo dut, gaiaren inguruan, herri mugimenduen eta instituzioen arteko gaiaren inguruan, nik saiatuko naiz esperientziatik zentzu batean hitz egiten, eta esperientzia horrek eman didan, ez dakit, nolabaiteko eman dizkian input batzuetatik ere nahiko nuke hitz egin. Orduan, nik titulu hau ikusten dudanean, herri mugimenduen eta instituzioen arteko harremanaz, lehenengo galdera sortze zaidela da zertarako. Harreman hori zertarako. Azken batean, zertarako horren errantzuna markatuko duelako harremanaren helburua bera ere. Eta harremanaren helburuak ere markatuko du nola arituko beran ere. Eta segurazki galdera horri, erantzuna duela denbora bat, edo duela gutxi arte, litzateke instituzioa demokratikoagoak egiteko, segurazki. Eta segurazki horrek ere, erantzun horrek oraindik balioa badu ere, gehitu zaio beste erantzun bat. Eta da ditun garai konpleju hauetan,
erronka komplexuei erantzun ahal izateko. Honi buruz, seguru, hitz egingo dutela ondorengo hizlariek ere, ez? Ni ez dut, naiz gehiegi sartuko, gehiago sartuko naiz behar duten horrelako prozesuek, ez? Baina bai ulertu da edo zabalduta dago, nahiko zabalduta dago, gaur egungo erronkak oso konplejoak direla eta zailki erantzun aldizkin diola erronka konplejoei administrazioak soilik. Eta bestelako eragile pribatu zein komunitarioen elkarlana ere behar duela erronka konplejo horrei erantzuteko, ez? Eta jarriko dugu adibidezela trantsizio sozioekologiko hartuko bagenu, adibidez zailki erantzun ahal izango dio horrelako erronka konplejo eta haundi, izugarri haundi bati, administrazioa bakarri, behar ditu bestelako eragile batzuekin lankidetza harremanak sortu. Beraz, zertarako horretan, segurasko gaur bigentzia handia hartzen du, ditugun erronka konplejo hauei erantzuteko modu bakarra, edo bakarretakoa delako. Eta beraz, horrek behartzen gaituelako beste harreman mota batzuk eraikitzea. Eta galdera da ea hori txertatuta dakagun, gaur egun. Itzengo dut orokorrean, herrigintzaz eta instituzioaz, ez du bere izketarik egingo, ulertuta kasuan kasu desberdina dela, ez gaudela berdina hitz egiten ari, baina ni gehiago gai kontzeptual batzuk sartuko ditut, eta maila orokorrean hitz egingo dut. Eta esaten duen bezala galdera da ea hori inkorporatuta dakagun, ea ulertzen dugun horrela, ez? Eta nik hor, ekarri nahiko nuke Joseba Sarrionaindiaren Lapur bat denetika la politika, ez dakite liburu hori irakurri duzuen, nahi interesgarria iruditu zitzaidan liburu hori. Ia da liburu hori, ez badu gaizko horitzen 2015koa dela uste dut. Beraz urte batzuk dagoeneko pasadira liburua idatzi zenetik, baina nik uste badakala nola egiteko bigentzia bat mantentzen duela gaur egun oraindik ere, ez? Eta segurazki azken hamarkadetako kultura politikoa da hemen, nik mai gainean jarri nahiko nukena, eta baita ere sarrik aipatzen dituen bi ezaugarri. Eta bara gure izaera nik banderizoa idatzi nuen, baina guk elkarrizketa egin zian, eta zuzendu egin zian bandokidea jarrita, gure izaera bandokidea, eta baiz ere gure harreman edo botere logika horiek ere, ez? Berak horri heltzen zion bi elementu horiei gure historia bera ere aztertzeko, Joseba Sarrionaindiak, ez? Eta aipatuko du pasarte bat, berak idazten duena, iruditzen zaidalako laburbitzen duela nahiko ondo hori, ez? Da Miguel Sánchez Ortizek idatzitako testu bati, pasarte bati tiraka, berak onakoa esaten du. Pasarte horretan ez da biolentzia ekintzarik aipatzen. Bestearen ideiez zabaldutako ezin ikusia baizik. Eta horretan da gure bandoen arteko gatazkaren analogia benetakoa. Odolean bagenerama bezala, harreman tolesgabeetarako ezintasuna, besteen iritziak erasotzat hartzen ditugula. Politika baino asko sakonagoa da hori, eta usteltzen du politika. Psikologia mota biktimista bat da, behar bada, auzokoaren oker, ilusio ezin ikusi, gaizki ulertu, isiltasun kontraesan guztiak bihurtzen dizkiguna aurre iritzi. Eguneroko bizimoduaren miseria da, politika bihurtua. Hau da, politika eguneroko miseria bihurtua. Hori sarrik idazten duena, zentzu batean, azalduz, gure izaera parte batean, segurazki osoa, baina gure izaera parte batean, eta askotan hitz egin izan den zerbait da, gure izaera bandokide horri buruz, ez? Baina gero berak gainera gaitzen dio power politics terminoa bera edo praktika bera ere ulertzen duela euskal politikagintzara ere ekarria izan dela. Power politics azkenean da nolabait arazoak aukera bezala hartzea zure indar harremanak hobeagoak lortzeko, zure posizioa indar harreman horietan hobeagoak izateko. Eta zentzu batean berak egiten du horrelako azterketa bat, zein puntutaraino gure gizarteak, euskal gizarteak ere bide horretan funtzionatu duen, ez? Eta aipatzen du gainera esaldi baneretzako importantea dena edo nahiko gogorra, agian, herri mugimendu asko zatitu edo blokeatu direla power politicsaren eraginarengatik. Hau da elemento bat, nik ekarri nahi nuela, ez? Hitz egiten dugunean herri mugimenduen inguruan eta herri mugimendu eta instituzioen arteko harremanen inguruan, batetik dago sarrik aipatzen duen hori eta ez bakarri sarrik, usteet
behin baino gehiagotan aipatu den izaera bandokide hori, hemen dena hilala bizikoa ote den, dena hemen edo beste aldekoa ote den, eta bueno, elemento hori presente edukitzea, ez? Baina ekarri nahiko nuke beste elemento bat, gaurko jardunaldi honetara, ez? Eta elemento hori da duela, ez dakit, hilabete bat, bi, ez dakit, nahiara konbidatu ninduen, etorkizunareik izen markoan, hitzaldi batzuek, hitzaldi batera, politika eta emozioen inguruan hitz egiteko. Eta nik hitz egin nuen bertan, eta hitz egin nuen pixkan ere esperientzia personaletik abiatuta, eta ni alkate izan nintzen errenterian, eta alkate nintzela ansiedade krisi bat eduki nuen, eta esperientzia personal horretatik abiatuta, pixka bat nire ikuspuntua trasladatu nuen, ze puntutaraino maskulinitate hegemonikoak eragiten duen gaur egungo herrigintza eta politika gintzan. Nola eragiten duen parte horrek. Ez naiz aditua horretan. Ni bakarrik hitzen duen ere esperientzia personaletik, gizon bezala eukitako esperientzia personale batetik, eta gero egindako prozesu batetik. Guzti horrek eman dian prozesu batetik, maskulinitateen inguruan emandako prozesu batetik. Baina nahi bai iruditzen zait importanta, eta nahi pentsarazi didan asko nola funtzionatzen duen. Ez da sekreturik esatea gure herrigintza eta politika gintza oso maskulinizatutako egiturak direla. Eta ez da sekretua ere esatea determinazio maskulinoa eta indarra dela goraipatzen dena toki askoetan. Ez bakarri politika gintzan eta herrigintzan, baita ere enpresetan, baita ere erakundetan. Eta nolabaiteko zaurgarritasuna eta zalantzari tokia zaio usten. Horrek maskulinitateak eragin handia baduelako. Nik nire prozesuan bertan ikusi nuena, da maskulinitatea oposizioan eraikitzen den zerbait dela. Ez da den horretatik eraikitzen baizik eta ez den horretatik baizik. Hau da, maskulino izatea da, femenino ez izatea. Eta hortikan eraikitzen da, eta gizonok saiatzen gara, gure bizitzan zehar, hiru gauza erakusten. Ez gerala emakumeak, ez gerala aurrak, eta ez gerala homosexualak. Azken batean, hiru elementu hori ez zaurgarritasunarekin lotura handi bat dutelako. Eta determinazio maskulino horrek eskatzen duena, gaur egungo egiturak eta bar, eskatzen dute egiak. Egiek segurtasun handia ematen dizkigutelako. Maskulinitatea behar du segurtasuna, behar du boterea, behar du kontrola, eta behar du egia. Eta horrela eraikitzen gidea gaur egungo segurazki instituzioak ere. Eta hau lotu nahiko nuke ere, modu desberdin batea, baina ez dakit ezagutzen dezuten George Lakoff, berak liburu bat daka, ez pentsatu elefantean. Ni gazteraz irakurri nuen, gazterazen no pienses en un elefante, itzuliet euskarara, ez pentsatu elefantean. Berak aipatzen zuen gure gizartea bi marko mentalen baitan eraikitzen dela. Badago marko mental bat, dela aita zorrotzaren markoa. Aita zorrotzaren markoa, nun bere aurrak ezitzen dituen zorrostasun batekin eta ongia eta gaizkiaren determinazio oso zorrotz batekin. Eta hori trasladatu daitekela gizartera bera. Eta badago beste marko mental bat dela guraso babeslearen markoa. Nun aurra babesten duen, aurrari aukerak ematen dizkion, aurrak bere garapen propioa eduki dezan. Eta berak esaten duena da nolabai gure gizartea bi marko horien baitan, bi marko mental horien baitan dagoela egituratuta. Eta nolabait konservadoreak gehiago lotzen direla aita zorrotzaren ikuspegi horrekin, eta progresistagoak lotzen direla gehiago guraso babeslearen logika horrekin. Eta inkluso egiten dio kritika bat mugimendu progresistei, izan ere askotan mugimendu progresista saiatzen direlako mugimendu konservadurek ematen dituzten zenbait ideiei erantzutea egitateekin edo datuekin. Eta berak, esaten duena, neurozientziak erakutsi duela, marko mentalak ezin direla hortikan apurtu. Baizik eta marko mental horretan jarduten baduzula, ezingo duzula marko mentala hortikan eraldatu. Beste marko mentalean aritu behar duzula. Orduan galdera da, eta orain gureraz ekarrita zein den, hitz egiten dugunean lankidetzasko gobernantza, hitz egiten dugunean lankidetzasko harremana, hitz egiten dugunean gizarte eragileak eta instituzioak eduki behar duten harreman horretaz, ze marko mentalari erantzuten dio hori. Segurazki aita zorrotzaren marko mentalari ez. Aita zorrotzaren marko mentalean, instituzioa da benetan dakiena, instituzioa da benetan esaten duena zer izan behar den eta nola izan behar den. Berriz, guraso babesleen markoan,
beste egitura bat eskaintzen du, baino galdera da eta prest gaude horretarako. Zeiti, orokorran esango dugu, guraso babeslearen markoa nahi dugula, baina prest gaude horretarako. Zeiti, segurasko konturatu gabe ere, guk baditugu aita zorrotzaren markoan mugitzeko ohitura batzuk ere. Eta hortikan abiatuta, nik egingo nahi nioke olako zalantzari leiho bat ireki, dela Emunek duela, uste urrian izan zela, ere izan ginean, berak jardunaldi batzuk egin zuen, egun bat egin zuen, bere 25. urte hurrena antolatzeko, eta izenburu bezala jarri zuen zalantzari leiho bat. Eta nahi zion galderari oda egin, zalantzari leiho bat bezala izenburua jartzerakoan, ez? Azken batean, segurazki bizi ditugun garai aldakor hauetan, guk egiekin funtzionatzen dugu, eta segurazki ditugun erantzunek ja ez digute balio, etengabe aldatzen ari den gizarte baterako. Eta gure egitura mentalen, lehen esan dudan bidetik, lehen esan dudan oinarrietatik, lehen esan dudan arrazoiengatik, zentzu batean ez digute usten egungo markoetan erantzun berriak topatzen, erantzunekin mugitzen geralako, eta galdera gutxirekin. Eta nik bainaiko nuke horri horrelako oda bat ere egin, azken batean usten duelako, nahi badugula gizartea eraldatu, nahi badugula gizarte harremanak berriak eraiki, nahi badugu instituzio eta eragileen arteko harreman berri batzuk eraiki, prozesu berriak eraiki behar ditugulako, praktikak egin behar ditugulako, egiten jardun behar dugulako, eta egite horrek izan behar duelako nolabaiteko oinarri bat. Eta oinarri horietako ban erentzako da zalantzan jartzea, duda, edo egia zalantzan jartzea, ez? Nietzsche kritikatu egiten zuen Aristotelesen metafisikaren eskola. Eta berak esaten zuen nolabait metafisikatik saiatzen ziren egiara iristen, ez? Eta egiara iristen ziren, modu desberdinetara izan zen, baina Aristoteles arrazoiaren bitartez nahi zuen egiara iritsi. Descartesek dudaren bitartez nahi zuen egiara iritsi. Baina nago esaten ari nahi uste dudalako garrantzia dela. Nietzschek ematen dio buelta bat guzti horri, eta esaten du, ez dago egia bat gutaz aparte. Guk ez dakigu errealitatea nola den, guk errealitatea gure baitan, gure gorputzetik ikusten dugu, eta ezin dugu errealitatea guretik urrundu. Horrek zesan edo Talmudek, adibidez, judutarren Talmudek esaten dute, ez ditugu gauzak diren bezalakoak ikusten, baizik eta guk garen bezalakoak ikusten ditugu. Horrekin esan nahi duena da, ez dakigula errealitatea nolakoa den. Soli dakigu nola interpretatzen dugun errealitate hori. Azkenean errealitate hori interpretazioen mundu bat dela. Eta karo, hau esaten badugu, galdera da, eta orduan zerren baitan mugitzen bara zeti. Interpretazio soli badira, eta ez badira egiak, nun oinarritzen dugu gure egitekoa. Nietzschek esaten zuen interpretazio boteretsuen baitan. Interpretazio batzu boteretsuak izango dira, eraldaketarako aukerak irekitzen dituztelako, eta emaitza hobeagoak lorrarazten dizkigutelako. Interpretaziorik izango dira, ez da egia dela, da interpretazio boteretsu bat izango dela. Eta horren galdera, eta hau dena zerta dator. Nik nahiko nuke hasierako ideiari lotu, lankidetzazko harreman horretari lotu. Guk, eragile desberdinak, jarriko ditugunean erronka bati erantzuten, harreman batzuk sortzen dira. Norberak bere realitatearen interpretazio eramango du. Kontua da Nietzscheren ideia hau babestuko bagenu, nik galdera bezala trasladatzen duena da, zein da benetan boteretsua den interpretazioa. Bere interpretazioak lankidetzarako aukerak isten baditu, boteretsua da. Eraldaketarako aukerak sortzen ditu. Eta ez baditu eraldaketarako aukerak sortzen, zerk eramaten nau ni, jarraitzera pentsatzen, nire interpretazio hau egia denik. Azken batean egietan funtzionatzen dugulako. Nahi nuena zen, zentzu honetan da ekarri, nolabait, sarrik aipatzen zuen alde batetik, gure izaera bandokidea, gure botere harremana egietan ere oinarritzen dena, gure gizarte egitura maskulinizatua, maskulinitate hegemoniko batek gidatutako gizarte egiturak, eta baita ere gure ikuspegia, egiaren inguruko ikuspegia eta galdera hortikan posible ditugu prozesuak abiatu, posible ditugu lankidetzasko harreman berriak sortu,
Hori da nik honek ekarri nahi nuena. Badaki gero sartuko gara, eta gero egongoa mainguru bat, eta gero esperientziai buruz itzengo dugu, baina badago niretzako parte premisa bat, eta da nola jarduten dugu gure giza harremanetan, eta nola jarduten dugu gizarte mugimenduak eta instituzioak harremanetan jartzen direnean. Zeti hor boterea partekatuko dugu, baina nola goaz botere partekatze ariketa horretara, bakoitza bere egitik, zenbat kuestionatzen dugu gure egia, zenbat jartzen dugu duda, oinarri bezala, ez badugulako egiten, agian ez ditugulako lankidetzarako aukerak irekitzen edo agian, izten ditugulako, agian interpretazio gureak oso onak izango dira. Benetan, izugarriak, integroak izango dira. Baina agian ez digute eraldaketarako aukerarik ikusten. Eta hori da, pixka bat norberak bere buruari, galdetu beharko liokena, ez? Eta hori ariketa mental bada, hori zerbait desberdina da, ez? Beraz, proposatzen ari naizena da prozesu desberdinak egitea. Beste dimentsio bateko prozesuak egitea. Egia zalantzan jartzen dutenak. Zaurgarritasuna presente duten prozesuak. Eta beraz, emozioak ere presente dituen prozesuak. Esaten zuen, Humberto Maturanak, usted oso interesgarria bera ja hila, beraz zioen, no es cierto que los seres humanos somos seres racionales por excelencia. Somos, como mamíferos, seres emocionales que usamos la razón para justificar o ocultar las emociones en las cuales se dan nuestras acciones. Esaten nuen bezala ni gustatuko litzake gure egitura mentalak ere aldatzen joatea, prozesu desberdinak ere egitzen joatea. Eta badakit hau planteatzen dudanean, egongo da arrotz jasoko duena ideia hau. Egongo da utopiko bezala jasoko duena ideia hau. Ingenua bezala jasoko duenik ideia bera hau. Eta egongo da inkluso horrelako prozesu bat, nun emozioak presente dauden prozesu bat, politikan ere emozioak presente daudenak, aipatzen genuen jardunaldi horretan, politikan emozioak presente daude, baina daude maskulinitatearekin eraikitako emozioak. Ez zaurgarritasunari lotutako emozioak, horiek ez daude bat ere presente. Beraz, horrelako prozesu batean, badakit hitz egiten duan horrelako prozesu batetaz, agian norbait deseroso sentituko dela. Baina egia da eren, nire iritziz eta nire esperientzia xamurretik, prozesu batek horrelako toki batera iristen denean, bere eragiteko gaitasuna biderkatu egiten dela. Hori da nire iritzia, eta horretan sinisten dut. Eta agian, ez da prozesua bera deseroso egiten gaituena. Agian gure marko mentala deseilaikitzea da deseroso egiten gaituena. Bueno, hau da, nik lehen parte bezala jarri nahi nuena, eta gero ja, hitz egingo dugu nahi basute esperientzietaz, eta horrelako gozetaz. Ba, oso ondo. Eskerrik asko, Julen, denboran sartu zea sobran gaina. Ondo. Eskertzen da. Bale, bigarren hitza emango diot Naiara Goiari. Zuk ere, 25 minutu, txigora. Eskerrik asko, Aritz, eta lehenik eta behin eskerrik asko antolatzaileei. Jardunaldi honetara gonbidatzeagatik plazerra nirea ere maikide eta lagun hauekin, ez beste behin, gai hauen inguruan, ez? Gure ale hori edo, gure marko mentaletatik pentsatzen dugun hori zuekin partekatzeko emandako aukeragatik. Nik hasteko, seguraski badakit ikastaro hau, ez, mugimendu sozialetan jarri duela fokoa. Atzez duen tamalez aukerarik izan, tarteka bai, baina egun osoa jarraitzeko. Eta hasierako kokapen bat eginez hasiko naiz, batez ere ulertzeko nire ekarpenaren fokoa zein izango den. Ni saiatuko naiz erakunde publiko eta gizarte zibilaren arteko harremanaren inguruan hausnartzera gonbidatzea. Eta hiru puntu edo hiru elementuren inguruan izango da nire hitzartzea. Lehenengo plantatuko dut lankidetzazko gobernantza kontzeptua bera, prozedura bera, demokraziaren krisiaren alternatiba edo irtenbide gisa, irtenbide bat bezala. Bigarren, herritarren parte hartze prozesua edo lankidetzazko gobernantza sustatzen duten prozesuen erronkei begira autokritiko bat ematen saiatuko naiz. Eta amaituko dut
gobernantzaren berrikuntza nola, zein dira prozesu horiek berritzeko, harreman eredu horiek berpentsatzeko joerak, tokikoa eta globala konektatuz. Egia da, nire hitzartzea ez da ulertu behar, nik demagun, lankidetzazko gobernantza beste ahalegin bada, nire ustetan, beste mekanismo bat gizartearen aktibaziorako, eta guztiz osagarria da gizarte mugimendu, autoerak eta prozesu, gizartean egon daitezkeen beste gizarte berrikuntzako prozesu instituzionalizatu edo ez instituzionalizatuekin. Eta hoien garrantzia eta hoien premia zalantzan jarri gabe ulertu behar da nire hitzartzea. Agian, egia da, nik egingo dudan hurbilpenean, gaurko hitzartzean, gobernuen impultso bat eskatzen duen lankidetzazko gobernantza bezala planteatuko dudala, goiti beherako, ala ikusi nahi bali nik horrela planteatuko ez banuke ere, ze gero azalduko dudan bezala, botere klasikoaren dekonstrukzio bat sustatu behar duelako hurbilpen honek. Eta guztiz osagarria da berri diot, nire ustetan behetik gora, gizartetik behetik gora sortu daitezkeen bestelako hurbilpenekin. Nik kontatuko dudan ia guztia Arantzazulaben egitekoarekin lotuko dut gaur, eta Arantzazulabetik sustatzen ditugun esperientzia eta egitasmoekin. Batetik, lankidetzazko gobernantzan edo harremanaren eraldaketaren inguruko hausnarketan eta esperimentazioan egiten ari garen esperimentazioko ekimenekin. Bigarren baita ere inspiratzen gaituzten nazioarteko joera batzuekin, eta baita elkargune berriak sustatzeko edo horiek eraikitzeko egiten dugun, edo egin nahian gabiltzan ahalegin horrekin. Eta ezagutzen ez duzuen ontzat, Arantzazulab gobernantzaren berrikuntzan erreferentzia zentro bezala sortu zen duela ia 3 urte. Eta gure helburua da lankidetzazko gobernantzan sakontzea eta bera hau edatzea. Demokrazian sakontzeko, herritarrak ahalduntzeko eta herri politiketan lankidetzazko gobernantza sustatzeko. Eta nolabait gobernuen eta gizarte zibilaren arteko harreman eredua berpentsatzea eta horretarako berrikuntza eta ikuspegi eraldatzailea sustatzen ditugu. Eta gure egitekoaren oinarrian daude berrikuntza eta ikuspegi hori eraldatzailea sustatzea. Seguraski deseroso sendituko gaituzten abia puntu edo posizio hietatik. Baita lankidetzak sustatzea ere, ezoiko harremana provokatzea, gure herrian familia politiko ezberdinekin lana egitea, normalean topagunetan elkartzen ez diren horiekin lana egitea, baita nazioarteko joerekin konektatzea ere. Hori da gure lanaren oinarria eta Gandiaga topagunean Arantzazun kokatua gaude, eta azken helburu ere bada euskal gizartean lankidetzarako kultura sustatzea, eta herritarrek agenda publikoan duten parte hartzea eta ahalduntzea sustatzeko ezagutza berria, ikuspegi berriak edo tresna berriak eskaintzea. Hortaz, hori da Arantzazulaben kokapena, eta behin hori esan da, apur bat gure egungo kontestuaren inguruan bitz esan ez hasiko naiz, ze gertatzen ari da momentu honetan gurean, Julenek ere aurreratu digu ez, eta inok ez dugu ja momentuan zalantzan jartzen, 20. mendea erronka handien, seguraski aurrekaririk gabeko eskala, magnitude eta konplexutasuneko erronken garaia dugu, eta nekez aurre egingo diegu erronka hoiei epe laburreko eskuartze sektorialak edo adoken bidez. Beraz hor bada ez, beste egiteko modu batzuk egin beharra. Gainera esango nukenik egungo testunguraren beste ezaugarri bat dela aldaketa sakon hauek, izugarrizko abiaduran gertatzen ari direla. Eta azelerazioaren ideia da, nire ustez bereziki, eraldaketa honi izaera berezia ematen dion ezaugarri bat. Eta aldaketa hauen atzean dauden faktore eraldatzaileak ulertzeko, nik askotan biztakutan edo bi faktore eraldatzaile nagusi nabarmentzen ditut. Horietako bat nire ustez da disrupzio teknologikoa, eta eraldaketa edo iraultza teknologikoak eta digitalak berekin ekarri duten izugarrizko disrupzioa eta aldaketa ekoizpen sistemetan, ezagutza sortzeko sistemetan, eta baita ere errotik egiturazko aldaketak eman dituzte sozializazio, komunikazio eta interakzio sistemetan. Hori da bat, eta bigarren uste dut merkatu libreko sistema kapitalistaren garapen ereduarekin baita ere artxiki lotuta dagoela,
sortzen orengo eraldaketa garai hau, eta hori aldi berean lotuta dago demokrazia liberalen sistemarekin. Hortaz, hori pixkat egungo kontestua ez, baita ere lankidetzazko gobernantza edo, harreman eredu berri hauen beharra ulertzeko. Eta demokrazia diodala baita ere, sarritan ez, entzuten da demokrazia liberala krisian dela, herritarren desatxikimendu hori, ezinegona, herritarren nekea, ez? Eta horren atzean, ez, demokraziaren liberalaren krisiaz diogunean, baita ere badaude, nire ustetan bi funtsezko aldagai, edo, esango nuke agerikoak diren bi fenomeno, demokrazia liberalaren krisia ezaugarritzen dutenak. Lehena da, gobernu egiturek edo administrazio publikoek eskaintzen dutenaren eta gizarteak espero duenaren arteko izugarrizko desoreka. Horrek sortzen du herritarren eta erakunde publiko edo sistema politikoaren arteko izugarrizko arrakala hori, distantzia hori, desafekzio hori, geroz eta gizarte individualistagoak ditugu, lotura komunitario aulekoak eta herritarrek interesa galdu dute. Erakunde administrazioan, erakunde publikoekiko, sistema politikoarekiko, edo horiek ulertzeko bizitza komunitarioarekiko, edo esango nuke horiek ulertzeko modua dela aldatu dena baita ere. Eta bigarren ageriko gertakario fenomeno bat, demokrazia liberalaren krisiarena da, gobernuek edo administrazioek aitortu dutela, edo onartzen dutela, beraien gaitasun strukturala eta ezagutza ez direla nahikoa. Egungo erronka hauen konplexutasunari, interrelazioari, magnitudeari eta tamainari aurre egiteko. Ditugu egitura oso ahulak, zaharkituak, 19. mendekoak, eta beraiek aitortzen dute, beste mota bateko harremana eta lankidetza sareak eratu behar dituztela gizarte eragileekin, erronka hauei bakarrik zindielako beraiek erantzunik eman. Hortaz hori esan da, gurean zer, horre sarreran utzi ditugu, demokraziaren krisi honi, argia bilatu nahian hainbat ikerketa lan eta hainbat hausnarketa egiten ari dira, bai munduan zehar eta gurean ere bai. Eta guk sakondu nahi izan dugu 3 unibertsitateekin lankidetzan, Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea eta Deustuko Unibertsitatearekin daukagun ikerketa elkargunearen baitan. Sakondu nahi izan dugu orain arte gurean hainbeste sakondua etzen galdera baten inguruan. Nola ulertzen da demokrazia gurean, zein dira demokraziari buruzko ulermenak edo pertzepzioak. Eta, lan ezberdinak egin dira eta lan horren atal bat izan da galdetegi bat egin da, nahiko lagin esanguratsua baliatuta, erkidegoan, 3 lurraldeetan, ia 2.200 pertsonek parte hartu dute, aldagai soziodemografikoei kontu berezia eginda, eta nolabait gizartearen isla edo representatibitate hori bilatuta. Eta gaur lehen emaitza batzuk aurkeztuko ditut, eta hor sarreran utzi duan txostenan ere badituzu ez. Ze uste dut, emaitza esanguratsuak eman dizkigula gure gizarteari buruz. Eta lehen emaitzak dira, interpretaziorik gabekoak ia, eta orain dagoeneko bai unibertsitateak eta ikertalde ezberdinak emaitza hauen gurutzaketak eta sakonketa lanak egiten ari dira, hobeto ulertzeko zer esan duen, demokraziari buruz esaten dugunean euskal gizarteak zer ulertzen du. Eta hor, labur, lehen emaitza batzuk ematearren, asko batek ikusi da erregimen politiko lehenetxea demokrazia dela, hala esan du 10-tik 9, eta hau alderatzen baldin badugu batez ere Europa mendebaldeko beste erregio eta eskualdeekin, bada zenbaki esanguratsua, hainbat eskualdetan ekonomikoki, sozialki gure antzekoak izan daitezken erregioetan 5 eta 6, 10-tik 5 edo 6 kokatzen delako erantzun hau. Egia da, gehiengo zabal batek, erregimen politiko lehenetxea demokrazia dela balimadio ere, balorazia jetxi egiten dela funtzionamendu errealaz galdetzen zaigunean. Eta naiz eta erdia baino gehiago konforme dago, baina hor desadostasun handiagoak agertzen dira. Aipatu nahi dut baita ere edo argitu, hemen egin den galdeketa hau sistemari buruz dela, ez zaio galdetu herritarrari ze ardura duen herri bizitzan ero bere parte hartzean nolakoa den, baizik eta sistema bezala erregimena demokraziarena nola ulertzen duen. Gero badira beste emaitza batzuk nahiko esanguratsuak, eta seguraski egungo lehen aipatzen nuen gizartearen desafekzio horrekin zerikusia dutenak.
Hirutik bik uste dute sistema politikoan eragiteko aukerarik ez daukagula, herritar arruntak, eta baita ere, proportzio oso beretsuan, gehienek uste dute politikari etzaiela axola, herritarrek pentsatzen duguna. Hortaz, hori guztia aztertu egin behar da, baina esanguratsua da baita ere. Demokrazia konpromisoaren sentimentua eragiten dio, herritarren gehiengo bati, baina badira beste sentimentu batzuk ere, eta beste emozio batzuk ere sorrarazten dituenak, egiturak edo erregimenak berak, axolabakeria edo mespretsua edo aserrea bezalakoak. Eta adibidez parte hartzeko moduez galdetzen zaigunean, eta hau ere gero lotuko dut, parte hartzeko moduez galdetzen denean, herritarren 10-tik 6 onartzen dute, edo aitortzen dute, gure ordezkariak hautatzeko modu egokiena boto bidez egitea dela, egungo sistema ordezkatzailea, baino, eren batek, egungo ordezkaritza sistema gainditzeko edo hori osatzeko ereduak, ere hobesten ditu. Izan daiteke boto asamblearioa, deliberazioa, edo antzekoak. Hortaz, horrek ere esan nahi du zerbait, eta azken emaitza bat aipatuko dut, esan bezala guztiak hor dituzue, kuriosa izan daitekeelako baita ere, herritarrek gobernuei, eraginkortasunaren gainetik, dimentsio moral bat aitortzen die, nahiago dute gobernuek, izatea balioak eta printzipioak eraginkortasunaren gainetik. Agintariei ere, antzeko gauza eskatzen zaie, baina balio eta printzipio ez gain baita ere, prestakuntza, trebakuntza eta gaitasunak ere eskatzen dizkiete. Hortaz, hau ulertzeko gurean, balizko demokraziaren krisi hori nola ulertzen da, eta zein da euskal gizartearen pertzepzio hori, edo egonezin hori, edo ze sintoma agertzen dira. Horrekin lotuta, demokrazia liberalaren krisiak esan nahi du beraz, eredu berriak behar ditugula, espazio publiko eta politika publikoak kudeatzeko, eta demokrazia berrezartzen lagunduko diguten, eta gizartea deliberazioan txertatuko duten egiteko, elkarrekin pentsatzeko modu berriak behar ditugula. Eta hori da hain zuzen ere, lankidetzazko gobernantzaz guk ulertzen duguna, gobernuen eta gizarteko eragileen edo herritarren arteko interakzioa ahalbidetzen duen prozesua. Ulertuta prozesu horrek kapital soziala areagotu ez ezik, baita ere politika publikoen eraginkortasuna areagotzen duela, deliberazioari eta herritarren eta erakundeen arteko ekintza partekatu horri esker. Beraz, lehen Julenek esan du eta nik askotan diot, uste dute mahai gainean ditugun erronka hauek, eskatzen dutela lankidetza sareak eratzea, erakunde publiko, gizarte eragile eta herritarren artekoak, beste lanek ez aurre egingo diegulako. Eta horretarako lankidetzarako espazio tresna eta metodo berriak behar ditugu, batez ere pertsona, eragile eta sentsibilitate desberdinek elkarrekin hitz egin, entzun eta jardun dezaten. Hori da, pixkat lankidetzazko gobernantzak hurbilpenetik guk ulertzen duguna. Eta horri lotuta, labur-labur kontatuko dut egitasmo bat Arantzazulabek Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, da beste eragile batzuekin sustatutako egitasmoa, zein da lurraldean dugun gobernantza eredua. Nola gobernatzen dute erakundeek. Eta lankidetzazko gobernantza mapa iazko urtean zehar garatu genuen egitasmo bat izan da. Nahi genuelako ulertu zein zen nagusiki egia da erakunde publikoetan jarri genuela fokoa, zein zen haien jarduera sakonean ulertu nahi genuen, eta zeintzuk ziren erakunde eta eragile ezberdinen arteko saretze prozesuan oinarria jartzeko baldintza horiek. Eta horretan, nagusiki lurraldeko udal guztiek parte hartu zuten egitasmo honetan, baita garapen agentziek ere eta ezagutza eragileek ere, nolabait, berrikuntza demokratikoan, lankidetzazko gobernantzan lanean egun dihardutenak. Egia da, falta zaiola, o falta zitzaiola bintzat hasiera batean egitasmo horri eragile sozialen edo mugimendu sozialen ikuspuntua, ikusteko haiek ere nola, ze posiziotatik eta ze baldintzetan gerturatzen diren lankidetzazko harreman hauetara, eta segurazki azterlan honen bigarrengo fasea izango da. Egitasmoa abiatzeko abiapuntuko marko bat egin zen, definizio bat adostu zen nolabait zer esan nahi dugu lankidetzazko gobernantzaz diogunean, eta zeintzuk dira ezaugarri gakoak hori ezaugarritzen dutenak, edo zein irizpide bete behar dute diogunean lankidetzazko gobernantza eredua
ez ari direla lanean erakundeak. Hortaz, hor daukazue definizioa eta, 6 irizpide hauek hobetsi ziren, beste hainbaten artean, gakoak direlako eta beharrezkoak direlako harremanen eraldaketa prozesu horretarako. Bata gobernuaren borondatea, nolabait gobernuek eta gainontzeko eragileek euren borondatea erakustea, agenda politikoaren diseinuan eta honi dagozkion etorkizuneko erronken inguruan lankidetzan eta elkarrekintzan aritzeko. Bestea eragileen guneak baita ere, herritar eta eragileak elkarri entzuteko, hausnartzeko, eta batzutan elkarrekin garrantzitsuak diren gaietan, agenda publikoko garrantzitsuak eta esaguratsuak diren gaietan erabakiak hartzeko, erabakitzeko prestutasuna. Baita eragileen aniztasuna ere, deliberazio publikoan askotariko eragileak txertatzea, eta herritarrekin sustatutako prozesuetan aniztasuna hobestea. Ebaluazioa zen, 2. ezaugarria, prozesuaren elkar ebaluazioa txertatzeko mekanismoak ezartzea. 5. Erakundearen gaitasunak, uste dugulako harreman eredu berri honek eskatzen dituela gaitasun berriak garatzea, gaitasun teknikoak, gaitasunak fasilitaziokoak, baina baita gaitasun emozionalak ere eskatzen dituelako. Eta amaitzeko 6. ezaugarri edo irizpide gakoa agenda publiko partekatua, alegia gobernuaren eta gizartearen arteko harremana agenda publikoaren inguruan artikulatzen da. Agenda publikoa ez dadik soilik gobernuarena izan, eta bere aplikazioak eta lehentasunak eta ondorio zerri politikenak gobernua eta eragileen arteko elkar eragin eta kooperazioaren bitartez sustatzearena. Hortaz, hor egitasmo garatu genuenean, eman zituen honek azterlanak ondorio batzuk eta guztiak aipatuko ez alma ditut ere nagusienak hemen. Oroar bat egiten zuten azterlanean parte hartu zuten eragile guztiek lankidetzazko gobernantzaren kontzeptualizazio honetan eta irizpide hauen lehen espenean. Eta kultura politiko berri baten beharra harreman eredu hau sustatzeko baita ere diskurso mailan esplizitatzen da, baina baita ere ikusten zen lehia politikoaren dinamika berriak eta legegintzaldia gaindituko duten epeluzeko adostasunak behar direla horrelako harreman ereduak gauzatzeko. Aktore guztiek aitortzen zuten aldi berean baita ere bazituztela guneak, espazioak, elkarri entzuteko, elkarrekin deliberatzeko, batzutan elkarrekin aritzeko, baina gutxiago ziren boterea benetan gai esanguratsuen inguruan partekatzeko borondatea eta benetako igaritze hori aurkezten zuten egitasmoak. Eta lankidetzazko gobernantza benetan egikaritzeko erronka nagusiak egituratze sistematizazio batekin zeukan ikusiena eta hori artikulatzeko beharrezko gaitasun berriak, beharrezko denborak, tresnak, antolamenduak eta prozedurak administrazioan simplifikatzearekin. Hortaz, ezer berria ez, seguraski, konklusio aurretik ez genekien gauza handirik ez, baina bai konfirmazio bat, honek lankidetzazko gobernantzaren edapenak beste harreman eredu bat eta boterea partekatzeko beste dinamika batzutan sakontzea eta arrisku handiagoak hartzea eskatzen dueneko lehen konklusio batzuk. Hortaz, horrekin, nola aktibatzen da gizartea desafekzio garaiotan. Eta saiatuko naiz nire posiziotik, bai egindako hausnarketa bizitako esperientzia edo garatu ditugun egitasmetatik hartutako konklusioetatik, eta nire posiziotik 3 elementu nagusiren inguruan, begirada kritiko hori ematen. Alde batetik, ikusi da, eta nabarmena da, erakunde publikoetan impotentzia sentimentua areagotzen ari dela, zehazki gizartearentzat egindako politika publikoa, eta bera gabe, gizarterik gabe, administrazio hutsa gehiago delako eta gutxiago politika. Hortaz, abiapuntuko hipotesi bada, lankidetzazko gobernantzak eta harreman eredu hauek, espazio hauek, hausnarketarako, deliberaziorako, elkarrekintzarako artikulatzeak bide eman beharko liokela, desatxikimendu ez horri, eta elkar ekintza horri. Baina, nola aktibatzen dugu, geroz eta individualistagoa den gizartea,
seguraski merkatuak ezartzen dituen logiketan gure zoriontasuna baldintzatuta den testu inguru batean. Eta galdera horrek ertz asko ditu, baina nik uste dut kultura politiko zaharrean askotan parte hartzearen erabilera kosmetikoa egin dela eta paradigma berriak eskatzen duela arrisku handiagoak hartzea. Arrisku handiagoak hartzea suposatzen die alde batetik erakundeei, boterearen monopolizazio horri uko egiteko, baina arrisku handiagoak hartzea baita ere dakarkie gizarte eragilei aldarri hutsetik erantzukidetasun batera igarotzeko. Alegia alde batetik gobernuei, eta hor jartzen dut eskubian parte hartze publikoaren espektroan, parte hartzeko maila ezberdinak ezartzen dituen eskala bat. Eta ondo dago gizarteari informatzea, gizartea kontsultatzea, gizartea gai jakin batzuetan engaiatzea, baina hortik gizartearekin benetako lankidetza gai garrantzitsuen inguruan egiteko, gizartea alduntzeko urratsa, oraindik egiteke dago. Orduaz, hori bat, bigarrengo elementua jorratu nahiko nukeena da boterea partekatzearen erronka eta horretarako behar ditugun lidergo publiko berriak. Eta, lehen aipatu aurreratu dudan bezala, nire ustez, lankidetazko gobernantza askotan parte hartze prozesuekin hasten da, baina ez da gauza bera. Lankidetzazko gobernantzak botere klasikoaren dekonstrukzio bat sustatu behar du. Erabakimenaren subjektua zabaltzea ekarri behar du eta subiranotasun espazio berriak sortu behar ditu. Eta, seguraski horretarako, kultura politiko berri batez ezik baita ere egiteko modu berrien eta formula berrien, edo tresna berrien beharra dago eta baita ere gaitasun berrien beharra ere. Eta horrek baita ere berekin dakar lidergo publiko berriak. Eta lidergo publiko berria diodenean da lidergo politikoak, lidergo administratiboak, baina baita ere herritarren lidergoak ere. Eta erantzunkidetasunaren gaiarekin asko lotzen dut. Eta 5 minutu bakarri ditut, eta oraindik gauza desente esateko, orduan azkar jungo naiz. Eta beste elementua diot, nola berpentsatzean gobernu eta gizarten arteko harremanak, eta gu guretik, uste dugu egiteko modu berriak txertatu behar direla, eta hor berrikuntza eta esperimentazioari lekua egin behar zaiola. Tresna, gaitasunak eta espazio berriak behar ditugu. Seguraski gure egiak ukatzeko eta arrisku batzuk hartzeko eta harreman eredu berri batzuei bide emateko. Eta hor, ekarriko ditut nazioarteko joera batzuk gobernantzaren berrikuntza hori, harremanaren eraldaketa hori egiteko. Horietako bada, indarra hartzen ari da demokraziaren ereduak berpentsatzearena eta hor demokrazia deliberatiboak. Nolaiteko olatu bat ezagutzen ari gara batez ere demokrazia sakonena duten herrialdeetako gobernuetan, herritarren batzarrak edo delakoak ezagunagoak izango zaizkizue. Guk gurean, lankidetzazko gobernantza hori praktikan jartzeko demokrazia deliberatiboaren autua egin genuen eta Euskal Herrian bi herritarren batzar garatu ditugu, hainbat eragilerekin lankidetzan, aitzindariak izan direna gureak, eta hauek bilatzen dutena da, zozketaz aukeratutako herritarrak, agenda publikoaren erdigunean jartzea eta erabaki publiko batzuetan beraien ahotsa ematea. Zozketa, egungo gizartearen aniztasuna deskriptiboa izango den gizatalde bat biltzeko, benetan gobernuek beraiek bakarrik erantzun eman ezan dieten dilema kutsuko galderei, edo dilema kutsuko herri politiketan beraien ahotsa txertatzeko. Eta konpromiso irmo batekin, gomendioiek, herritarrek esango dituzten gomendioei, erantzun bat emateko. Hortaz, hori bat, bada olatu bat, eta ikusi dugu gainera gure galdetegian, ikusi dela nolabait ere ordezkaritza sistema gaindituko duten ereduak planteatzearen beharra. Bigarren eta oso azkar, teknologia, eta batez ere teknologia digitalak, nola egiten da herrigintza modu digitalean? Oso ohituta gaude gu, mundu analogikoan, hemen biltzera, gizarte mugimenduak, gizarte eragileak, baina egun teknologiak gure gizarteko gure bizitzak esparru guztietan eragiten digunean, harremanen eraldaketan eta herri politiken funtzioa baita ere aldatu dezake eraginkortu. Eta hori bat, hirugarrena, transizio sozioekonomiko handiei erantzun behar diegu eta horretarako berrikuntza ekosistemak azpiegitura berriak behar ditugu, zibikoak, sozialak, kontratuzkoak, eta horrek eskatzen du, harreman hauek nola egituratzen dira.
zein dira aktore hoien arteko harreman ereduak, nolakoak dira rolak, nolakoak dira lidergoak, nolakoak dira horretarako sare hauek artikulatzeko behar ditugun gaitasunak. Gaitasun emozionalak, jarrerazkoak, gaitasun teknikoak, nolakoak dira transizio sozioekologiko handi hauek sostengatuko dituzten finantzazio eredu berriak. Eta baita ere nola esperimentatu dezakegu eremu erregulatorioan adibidez, adibidez deskorbanizazioak dituen barrera asko eta asko erregulazioaren esparrutik datozelako, hortaz hemen ere eskatzen da berrikuntza ekosistemak edo aktoren sare horiek eratzeko ahaleginak egitea. Laugarren, ikusten ari gara politika publikoen kudeaketarako ikuspegi berriak, nolabait aldaketarako narratiba berriak beren baitan hartzen dituztenak lidergo komunitarioa eta botere banaketaren kontzeptuak. Eta hemen, badira hainbat ikuspegi, elkarrekin ari gara Julenekin eta hainbat udaletan eta erakunde publikotan Mariana Matzukatoren misioen ikuspegia egiten eta horiek sustatzen. Nola defini ditzazkegu ambizio handiko, baina egingarriak diren asmo handiko misioak, eta horiektara erdiesteko nola egituratzen dira administrazio publikoen egiturak, baina baita ere eragileen arteko sareak. Eta amaitzeko, beste joera bat, ikusten ari garena gobernu aurreratuetan, adimen kolektiboa eta bereziki irudimen kolektiboa garatzeko premia handia daukagu gizartetan. Esaten dute, Geoff Mulgan adituak dio, gizartean irudimen krisi bat bizitzen ari garera, eta are gehiago, gure etorkizuneko agertokiak irudikatzeko gaitasuna oso gaizki banatua dagoen gizarteetan bizi gara. Hoiek askotan baliabide gehien dituzten erakundeek daukate, alegia enpresa teknologikoen esku uzten dugu gure etorkizuna irudikatzeko ahalmena. Eta zergatik ez, gizartean, administrazioan, irudimen kolektiboa garatzeko tresnak eta proposamenak egin. Beraz, amaitzen dut honekin, nire hitzartzean edo nire hurbilpenean lankidetzazko gobernantza planteatu dut demokraziaren krisiaren irtenbide gisa, beste saiakera eta saiakera guztien, ahalegin guztien artean. Lehengoan entzuten nion bati, gaur egungo gizarte individualistan, helburu kolektiboak izatearen aurka daukagula dena. Eta uste dut, lankidetzazko gobernantzak, bere horretan ahalegin bezala, erakunde arteko, norbanakoen, gizarte mugimenduen, ahalegin guztiekin batera, beste ahalegin bat izan behar duela, eraldaketa handi hauei gure herriak behar dituen erantzun handiak emateko. Beraz, horixe, esan nahi nitzuena eta gehiago jakiteko horren hainbat txosten eta zuen eskura eta informazioa zabaltzeko prest. Mila esker. Eskerrik asko nahiara, eta orain azkeneko hitzaldia, Andereren txanda. Aurkezpena. Ez aurkezpena. Vale. Vale, bueno, gauza batzuk igual aipatu egin dira, orduan joango naiz entzuten da, ezta? Bestela esan, Bueno, lehenik eta behin esan bezala hori eskerrak emanen ni ere batuko naiz eskerretara, jakin Usurbileko udala eta hau euri, urtero antolatzen zen topaketengatik, eta berezik irutzait interesgarria ere, aurten aukeratu duten gai hau, irutzait, presente, eukibarreko gai badalako, are gehiago hauteskunde, udala hauteskunde garaian orain hasiko direlako udalerri askotan ere, zer egingo dan, apur bat herri mugimenduekin, zer egin nahi dan, asmo berri eta edo ezain berri horietan berpentsatzeko aukera paregabea dalako. Nik nire karpen hau egingo dut parte hartuz ikerketa taldeak eta baita ere Jose Mizu Malaberen eskarmentu horretatik, baina nagusiki
parte hartuz ikerketa taldearen baitan dagoen azpitalde baten egiten dugun lanaren sintesitxo bat ekartzera nator, espazio honetara. Ez dakiennarentzat parte hartzezeko 20 urte bete ditu aurten, ja urte batzuk badira, 36 kide gara, eta urte hauetan formazioa, ikerketa eta esku hartzearen eremuan aritu gara. 11 prozesuetan ibili gara, erraztatzaile, ikerlari eta ebaluatzailearen perspektibatik. Eta une honetan, 20 urte beti ditugun honetan, gure azpi talde konkretu bat badago, hor dago nazionalismoa, feminismoa, gai ezberdinak hiri gobernantza azpi talde ugari daude, gurean nire azpi taldean nagusiki herri mugimenduen eta instituzioen arteko harremanaren lankidetza esparru hori aztertzen dugu, eta orain momentu honetan, 20 urte bete ditugun hauetan, gabiltza pixkat galdera honei erantzunez dela, pixkat zein da parte hartu zen pentsamendu eta praxi akademikoaren ekarpena, hori ez, parte hartze politiken eta demokrazia parte hartzailearen eztabaida honetan. Bai, ekarri dizuet hor ikusten duzuen irudi hori da, duela aste gutxi argitaratu dugun liburu bat, demokrazian sakontzea eta parte hartzain bat eskaletan, hor gure azpi talde osoa osatzen duten kide ezberdinen argitalpenak daude, eta, gonbidatzen zaituztet, hori ez, lan hori irakurtzera. Gure azpitaldeak espezifikoki, elkarlan esperientzia ezberdinetan aritu da, bai, Astran, Gernikan, Karmelan, Bilbon, Errekale horren ere egin genuen ekarpentxo bat, ekimen komunitario ezberdinetan aritu gara aholkularitza, erraztatzaile eta ikerlari gisa, eta iruditzen zaigu, ekimen horiek guztiek ekarpen handia egin dutela administrazioaren funtzionamenduaren erabakiak berpentsatu eta horietan eragiteko moduetan, ez? Eta orduan azken batean iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela eremu horretan ere argifokoa jartzea, horiek ikartzea eta Euskal Herrian bizirik dauden espazio autogestionatu horiek administrazioarekin duten interlokuzio eremu horietan horiek ere aztertzea eta horriei garrantzi epistemologikoa eman, izan ere esperientzia horietatik asko dugulako ikasteko. Erronken inguruan, aipatu duten ere ez, maikidek, parte hartze eta gobernantzaz hitz egin aurretikan irutzaigu oso interesgarria eta bezinbestekoa beharrezkoa dela perspektiba zabaltzea. Azken batean testuinguru ez, konkretu batean ere aritzen garelako eta testuinguru horretan irutzaigu ez, neoliberalismoa garai eden honetan ezberdintasun sozialak, ez, larrialdi klimatikoa, ikuspegi arrazistak, matxistak elikatzen diharrute etengabe eta gizarte eredu horren testuinguruan kokatzen dira, martxan jartzen ditugun esperientzia, parte hartze, ekimen edo lankidetza horiek guztiak. Bai, orduan, autoraketa eta komunitate logika indartzea, beraz, gure ustez garrantzitsua da, premiazkoa da. Gobernantzari dagokionean, esango dugu, oso modan jarrian ez, kontzeptua asko erabiltzen da, gobernantza demokratikoa, gobernantza publiko komunitarioa, sare gobernantza, lankidetza gobernantza, ez, adjektibo asko jartzen zaio, ezkerreko alderdiak zein eskuineko alderdiak erabiltzen duten kontzeptua da. Eta, hor, ekarri nahi dugu pixkatere ahots kritiko batzuk aipatzen digutenak eta hartarazten gaituztenak ere gobernantzak urtetako olatu neoliberala ez baian jartzeko ere zailtasunak edo ez eragozten duela eta hor, pixkat adi biltzeko beharra zergaitik aipatzen dute azken finean, gobernantza zein ere mutan ematen dan eta gaur egun adibidez, azpiegitura hundietan, etxebizitza politikan, ogasunean, zerbitzu publikoen kudeaketa ereduan, gai batzuk eztabaidatzeko eta elkarrekin aritzeko zailtasun handia daude, ez? Parte hartze prozesuak eta gobernantzak planteatzen dira kasu batzuetan, periferikoagoa direnak, edo, ez, aurrekontu aldetik, edo inpakto behar bada gutxiago daukatenak instituzioetan. Dana dela finean irutzaigu parte hartze politika zaritzen garela, ez, gobernantzaz ere dihardugunean. Claro, gobernantza politika publikoak egiterako garaian zer suposatzen du? Eragile bakar batek, ez, ikuspegi klasikotik, estatuak, ez, sortu zenetik eta administrazio publikoa sortzen denetik, berak erabakitzeko gune nagusizatetik, beste eragile batzuk erabaki prozesu horretan parte hartzera, ez? Hemen eragile ezberdinak bereiztea gure ustez eta eremuak bereiztea garrantzitsua da. Batetik merkatua eta bestetik komunitatea estatuarekin batera. Zergaitik, irutzaigulako gobernantza urte hauetan merkatua eta estatuaren artean egon badagoela. Bai, eta kontua da hori ez dela iragartzen, ez dira egiten prozesu parte hartzaile bat, ez lobiek edo ez, enpresa eta merkatua ordezkatzen duten eragilek sarbide privilegiatua dituzte gaur egun administrazio publikoan eta elkarlan hori oso estua da, ez? Eta uste dugu
perspektiba hori eta ikuspegi hori landu egin behar dela. Proposamena egiten diot jakini eta udalari ere pixka galdera hori aitzaki hartuta beste topaketa batzuk hartzea. Noizko lobby eta erakunden arteko harremanaren inguruko topaketak, ez? Eremu hortan ikusgarritasun gutxi dago, informazio gutxi daukagu eta hori egon badago, ez? Eta, lehiaketa publikoen esleipena aztertu dituzten horiek ere esaten dute eremu hori gutxi ikertuta dagoela eta argitasun gutxi dagoela. Parte hartuzek nagusiki gobernantza lantzen du edo planteatzen du edo jorratu izan du urte guzti hauetan komunitatea eta estatuaren arteko eremu horretan. Bai, uste dugulako merkatu logika nagusitzen den honetan horri aurre egiteko estrategikoa delako. Eta estatuak bere testuinguru neoliberal horri aurre egin nahi bali mazaio, aipatzen ditugun zapalkuntza sistema horiei guzti aurre egin nahi bali mazaio, estatuak eta administrazioak komunitatea eta komunitatea autoratua diot denean herri mugimenduak eta herritarrak ezinbestekoak ditu egoera horrei aurre egiteko. Eta guk, gure azpitalean gu asko aritu gara, ez, instituzioen eta herritarren artekin, baina bai iruditzaigu merkatuaren eremuan badagoela talde asko daudela ekonomia sozial eraldatzailearen eremuan baitan dihardutenak eta iruditzaigu elkarlana sortu beharko litzatekeela hiru eremu horien artean, ez? Baldin eta gobernugintza demokratizatzailea deitzen diogun hori sustatu nahi baldin badira, herritarren autoantolaketaz gain ere klabea iruditzaigu ekonomia sozial eraldatzailean diharduten horiekin ere elkarlan hori sortzea. Eremuen ezaugarritzea gu ideia honekin ere tematuta gaude, logika iruditzaigu kontrajarriak direla herri mugimenduen eremua eta instituzioena. Herri mugimenduenak eta hori atzo pixkat ere horren inguruan ere, Ainarak eta Marinak ere aipatzen zuten, beraz ezaugarritze hori ez dut egingo, baina badaude, administrazio logikak badu, hori ez, ekitatea, legalitatea, jerarkia, zurruntasuna, departamentalizazioa, segurtasun juridikoa, bere funtzionatzeko modu eta arau badauka, eta horretan ikuspegi BBR-en, estatuaren sorrera printzipio horitatik sortzen da, gero gestio publiko pribatua merkatuaren logika txertatzen zaio, eta gaur egun aipatzen da gaudela administrazioaren logikaren baitan dagoela harremanezko paradigma bat, nire ustez, oraindik ere asko duela ikuspegi BBR-etik eta gestio publiko pribatutik, horrek dauzkan arriskuarekin. Eta herri mugimenduak, neurri handi batean ezarrita dagoen hori eraldatzera, egitura gutxiko antolaketak dira, taldekidetasuna bermatzen dute, pentsamendu kritikoa, mezu disidenteak eta proposamen askatzaileak. Hauek dira, guretzako garrantzitsua da eremu hauek pixkat ezaugarritzea, ikusten dugulako horrek ez du esan nahi, herri mugimendua guztiak ezaugarriak dituztenik, eta noski, komunitatean eta gizartean merkatuak eragina du, eta administrazio publikoak ere eragina badu. Guri irutzaigu garrantzitsua eremu hauek bereiztea gero lankidetzaz dihardugunean indar korrelazioa dagolako eta hori aztertzeko gure ustez baliagarria dalako. Bere garain 2011-2015 Gipuzkoako Foru Aldundian aztertu genuen mugimendu feminista eta ekologistaren hartu emana aldundiarekin, eta hor, adibidez, herri mugimenduen eremuan badaude kokapen ezberdinak, guztiak zilegiak direna, baina ezberdinak direnak, batzuk elkarlan horren lankidetzaren aldekoak dira, eta horretan dihardute, eta harreman diru laguntzak direla, hitzarmena direla, hartu eman estua dute, baina baita ere badaude herri mugimenduak, gatazka edo konfrontazio logika perspektiba horrekin dihardutenak, edo ez dutenak ezer jakin nahi administrazioaren inguruan, eta irutzaigu guztiak zilegia direla, eta ikuspegi anitz hori ere garrantzitsua dela eta ezinbestekoa dela. Beraz, bi eremu hauen arteko gure ustez premiak eta lehentasunak ezberdinak dira, ezarrita dagoena eraldatzea edo arautzea edo segurtasun juridikoaren printzipioak talka egiten dute, hizkuntza eta kultura ere erabat ezberdina dira, eta erritmoak eta kodeak baita ere. Orduan, herri mugimenduen eta erakunden arteko harremana gatazkatsua da, atzo aipatu zen bezala gatazka ez zentzu negatiboan, baizik eta ikuspegi edo antagonikoak diren eragileen artean, elkarren artean mai baten bueltan jartzea, horrek ezinbestean eskatzen duena da elkarrezketarako baldintza batzuk sortzea, eta ez dira, baldintza horiek ez dira berez sortzen, baizik eta landu egin behar dira, posizioak hurbildu egin behar dira, marko bat eraiki behar da, lankidetza horretarako, lanketa izugarria dago aldez aurretikan prozesuan eta bidean solaskidetza politiko hori sortzeko, eta neurri handi batean
administrazioak aitortu behar du herri mugimendu eta komunitateak egiten duen lan jarduna, egon behar da errekonozimendu bat eta erreziprozitatea minimo bat elkarlan hori abiatzeko, bai. Eta berriro diot, gaurko testuinguruari aurre egiteko, gure ustez, administrazio publikoaren ikuspegitik aliatu estrategikoak herri mugimenduak dira, hainbat eta eremuetan lan egiteko. Elkarlanaren ezinak eta eginak. Gehi urte, ez, partartuzeko masterra, urte pila bat daramatza, bertatik partartze, ez, formazio hildo horretatik jende asko atera da, gaur egun eta urte batzuk daramatzatenak partartze ekimen ezberdinetan teknikari bezala lanean, gu ere aritu gara esperientzia ugari ere sistematizatzen eta aztertzen, irutzaigu lankidetzak eragiteko ahalmena izan behar duela. Parte hartze prozesu ugari martxan jartzen da, inpaktu oso gutxiko eta txikikoak. Eta zentzu horretan ez bagara gai, lankidetza horren bitartez, botere harreman horiek orekatzeko eta politika publikoetan eragiteko, Julen esaten zuen zertarako, helburua ez da elkartzea, baizik eta zerbait egitea elkarrekin, zerbait eraldatzea, ez? Eta hor, Freixerrek esaten duen aitortzaz gain, ez? Birbanak eta aberastasunaren birbanaketan eragin beharra dago. Zentzu horretan, arriskutsua iruditzen zaigu, lankidetzarako, baldintzak ematen ez direnean prozesuak abiatzea, horrek ondorio batzuk dituelako, bai? Demokraziaren, anaierak epatu duen demokraziaren krisi horretan aragotzea eta sakontzea eragiten digutelako, bai? Gobernantza demokratikoek erakundeen funtzionamendua eraldatzea dakar, hau da, elkarlanean aritzen garenean, ezinbestean gaur egun administrazioak dituen prozedura eta funtzionatzeko moduekin zailtasuna handia daude, eta nire ustez hor, eta zuri behiratzen julen alderdien lana da hori eraldatzea, eta lidergotza politiko indartsuak behar dira administrazioaren funtzionamendua barrutik eraldatu alizateko, bestela, indar korrelazio nagusitzen diren lankidetzaren muetan administrazioaren logika nagusitzen da, eta hor, ordutegiak, hizkuntzak, egiturak, prozedurak, arauak nagusitzen dira bestelako logika batzuk nagusitu behar direnean, eta hor, irutzaigu gutxi egin dela, edo gutxi esperimentatu da desburokratizazioari edo administrazio publikoaren humanizazioari dagokionez, ez? Zeharkakutasunaz hitzaiten dugunean, adibidez aztertu genuenean 2011-15 aldundiko agintaldi hori, erresistentzia izugarriak zeuden berdintasunaren alorretik gai hori beste eremu eta sailetan lantzeko edo parte hartzarena, ez? Orduan, horre badago etxeko lan handia eta irutzaigu fokoa hor askotan ez dela jartzen, ez? Eta hor ere gure ustez hor jartzea garrantzitsua da. Eta gero, beste gai bat dela, lankidetza esturi gabe ere komunitate logika indartzeko moduak badaude. Eta hor adibidez, Carmela eta Astra badira lagapen hitzarmenen bitartez, eta Euskal Herrian ere gaztetxe espazio autogestionatu asko, espazio publikoak dira, udal jabetzakoak dira, baina lagapen hitzarmenen bitartez, hor badago ere, ekarpen izugarria handia mugimendu horientzako, espazio horren kudeaketan, horrek suposatzen duen gastuen edo lagapen hitzarmen horiek ere badira interesgarriak edo baliabideak, ez? Herri ekimenak bere proiektuak aurrera eramateko baliabide ekonomikoen lagapena eta gero egiten uztea, ez? Eremu guzti honetan erraztatzailearen rola ere aipatu nahiko genuke, badakit hemen eremu honetan lan egiten duzen pertsonak ere bazaudetela, erraztatzailearen rola irutzait garrantzitsua dela, ezinbestekoa, determinantea lehen aipatu dudan marko hori eraikitzeko, ez? Zer da erraztatzailea, ez? Zer da lan hori gauzak erraz egitearena, taldei, ez, une bakoitzan kontzienteagoa izaten lagunduko dien, definizio hori hartu dut ifazeko dela, sare bat, apur bat erraztatzaile lanenan ere formazioetan diarduena. Irutzen zaigu garrantzitsua eta determinantea dela, baina hor arrisku badagola, eta da azken batean erraztatzaileak eta hor merkatu logika bat sartzen dela, hor gomendatu nahi dizuet ere Jone Martínez Palaciosek gure taldekideak argitaratu berri duen, ustut urte bat edo bi dituela jadalanak, liburuan euskeraz baduzue lan horren ere laburpen bat, baina el giro participatibo neoliberal, esaten duena, aztertu ditu estatu mailako parte hartze, ekimen ezberdinak, instituzioetatik ere eragile ezberdinekin ez, externalizatzen denean, ze gero gertatzen da kasu askotan administrazio publikoa bere gain prozesu hori abiatzeko zailtasun izugarria dituela eta enpresa bati esleitzen dio, ez? Eta enpresa horrek kasu askotan oso balintzatua dago bezeroak, ez? Kasu honetan administrazio publikoak agintzen dien modu eta arauetara, ez? Kasu horretan gure
ikuspegia, esango genuke unibertsitatean aritu garenean horrelako prozesuetan aukera privilegiatu daukagu, bazkenean, gure soldata ez dalako horretan jaten, eta badaukagu, pixkat igual presionatzeko edo gozak bestera batera negoziatzeko aukera edo privilegio txiki hori ez asko, baino izan badugu, ez? Irutzen daigu ere, errazte lanetan dihardugunean gizartean dauden zapalkuntza ezberdinei erreparatu behar diegula, eta horretan ere parte hartze teknikariak administrazio publikoan ere egon behar direla, eta horrek baliabide ekonomikoak eskatzen ditu, eta horretan aritu behar dela. Gure irakaspen bat ere ona eztabaidara ekarri nahi dut, eta da, guk aztertu ditugun ikerketa talde ezberdinetan, interlokuzio edo elkarlanean aritzen diren hiru eragile hauek alderdi aldetikan lidergotza politiko argi badagoenean horrelako prozesu eta postua dagoenean elkarlan horrekiko. Komunitatea aitortzen duen, teknikari administrazio publikoko langileak daudenean eta herri mugimendu indartsua dagoenean, orduan eraldaketarako eta demokratizaziorako gaitasuna biderkatu egiten dela, eta hori dela, pixkat ere gure ustez prozesu hauetan aintzat hartu beharreko dimentsio ezberdinak, eta badakigu kasu guztietan, askotan, igual herri mugimendu indartsua dago, eta igual beste balintzak ez dira ematen, edo, zaila dela, baina gure ustez, hiru balintza biek eukitzea garrantzitsua da. Eta erronkekin amaituko dut, funtzio, irutzaigu ere, lankidetza esparru hauetan, galdera bat bistatik ez galtzea ezinbestekoa dela, eta da funtzio publiko eta autogestioaren printzipioak nola bermatu bata besteak desitxuratu gabe. Zergaitik diogu hau, lehen aipatu dudan hori, administrazio publikoak herri mugimenduekin elkarlanean aritzen direnean, nagusitzen diren kodeak, arauak, espazioak, hizkuntzak kasu askotan administrazioarenak direlako. Eta komunitateak eta herri mugimenduak beste logika badutzu dute, eta zentzortan lanketa handia egin behar da, desitxuratze hori eman ez adin. Irutzaigu, Carmela Astra edo emakumen etxe batzuetan ere, kogestio eredua esperimentatu dana, Euskal Herrian badaudela kasu asko eta esperientzia horretatik ikasi egin behar dugula, horiek ikertu behar ditugula eta irakaspenak atera. Asko hitz egin zen ere atzo ikuspegi intersekzionalaz, eta, herri mugimendutan ikuspegi intersekzionala hori lantzen ari bali maira, administrazio publikoan zailtasun izugarria handia dago. Parte hartzea, zeharkakotasuna soilik lantzeko ere erresistentzia izugarria daude, lan egiteko moduen, oso departamentalizatuta funtzionatzen dugulako, eta hor zailtasun handia doelako. Eta irutzaigu, administrazio publikoa berpentsatzeko ariketa bat dagoela pendiente orain, udalerri batzuetan ari direla lanean, baina hor, bide luzea daukagula egiteko, eta hor, Kim Brugeren Organizaciones que saben, Organizaciones que aprenden liburua ere gomendatzen dizuet. Berak bere irakasgai lantzen duen irakasgai batekin lotuta egin duen liburu bada, baina horren inguruan hitz egiten du, eta barrura begira jarri behar da administrazio publikoa, alderdien lidergotza indartsu batekin, baitere langile publikoen konplizidadearekin, eta nik administrazioan lan egiten dut, baina administrazioak gure lan moldeak eraldatzeko presioa behar dugu, sasan ez da hori eraldatzea oso zaila da, eta hor eragin egin behar da, eta lana handia dago. Eta amaitzeko mugimenduen autonomiaren zaintza gure ustez indar eraldatzailearen zaintza egitea suposatzen du, eta hori irutzaigu perspektibatik ezin dugula galdu. Herri mugimenduen baita ere ezkerreko alderdien eta erakunden funtzionamendu arauak ezberdina direla nabarmendu nahi dugu, eta horien arteko zubilana gutxi egiten dela Euskal Herrian eta gehiago egin beharko litzatekeela. Alderdi politikoak nire ustez ere nahierak aipatuen demokraziaren krisiaren diagnostiko horretan elementu garrantzitsua dira, alderdi politikoen eta berezik ezkerreko alderdien ere profesionalizazioa ere hor dago, eta geroz eta hartu eman txikiagoa eta mugatua dauka adibidez alderdiak anekdota bat, Nafarroako mugimenduko kide batek esaten zian udala hauteskundeetan normalean telefonoz deitzen zela mugimendu ekologistari esateko programan zer sartu. Eta esatezian, ez gaituzte ez da deitzen, ez? Osea, urruntasun hori ikustezun geroz eta handitzen ari dela, ez? Askotan udal programak eta egiterakoan, oso ohikoa da, ez? Bertako mugimendua izatea. Da zer jarriko dut hemen edo bestean, ez? Eta irutzaigu harreman eta zubi distantzia hori geroz eta handiagoa dela, eta alderdiek alderdien logikan geroz eta joko zelai horretan asko daudela, eta lankidetzak eta hartu emanak eskatzen dute beste parametro batzuk bintzate berri ikustea. Eta gero ere, etxeko lana lehenago amaituko dut, osakila saiaritz, eskerrik asko.
mugimenduei ere interpelazioa dela zertan egon nahi duten eta nola aldez aurretikan ere gogoetatzea, zeren adibidez mugimendu ekologista eta Gipuzkoako Foru Aldundiko lankidetza eremu horretan lankidetza estua egon zen mugimendu ekologistaren aldetik eta kasu batzuetan ere, ekarri zuen administrazioaren eremu horretan buru belarri sartzea eta gihar muskulo militante asko galtzea horrek dituen ondorioekin ere, ez? Edo orduan neurri handi batean mugimenduak ere pixkat ikuspegi kritiko batetik ere egin barrute lanketa eta aurre gogoeta bat maila horretan nola egon nahi duten eta espazio batzuetan ere baldintzak ere disputatu, negoziatu eta eztabaidatzea ere garrantzitsua dut zaigu eta maitzeko hori ez, lankidetzaren eremuan inpaktua neurtu egin behar dugu. Zeren inpaktua neurtzen ez baldin badugu, ari gara etengabe prozesuetan eta ez, lankidetza eremuetan ikusi gabe horrek ze ondorio dituen, ze ez, administrazio publiko eraldatzeko balio izan digun, politika publiko justuagoak eta demokratikoagoak egiteko balio izan digun, ze bestela ari gara, zurrunbilo horretan gure moduak egoteko ez, prozedurak, ikuspegiak eraldatu gabe, eta hor, behar bada gure lana ere bada hori ebolatzea, baina baita ere ustut administrazio publikoari maila horretan urte asko daramatza Euskal Herriak horrelako toki mailan esperientzia ezberdinak sustatzen eta sortzen, ez da gauza berri bat, maila horretan, orduan, ebaluazio hori egitea irutzaigu oso garrantzitsua dela eta onarte, mentxotzikoet. Baina ez da baiatuko. Bai, bale. Eskerrik asko, Andere, igual txalo bat hiruei. Eta orain irekiko galdera ronda edo olako mai inguru bat, badauko denbora, lehenengo galdera botako dena aipatu duzue badagoela pertzepzioa defizit demokratiko batena edo behintzat halako demokraziaren krisi bat badagoela eta eraberean bagaudela erronka konplexu eta handi batzuen aurrean. Hitz egin da krisiko soziala, beste zenbait eremu edo ere aipatu dira. Ez dakit gai zareten halako krisien adibide konkretu batzuk emateko edo batzuen esperientzian ikusi dituzuenak edo etortzen zait burura. Belgikan ez dakitzen bat urte eman zituzten gobernua osatu ezinik eta horrek nolabait ekarri zuen bestelako planteamendu batzuk pentsatzen hasi beharra edo zenbait gogo eta demokrazia deliberatiboak eta horrekin lotu izan dira edo zuek zuen jardunean ikusten duzue halako ez dakit Agian, ez igual termino hauetan, baina baliagarri izan daitekena momentu batean eta adibidez Goierrin prozesu bat eramaten ari da, eta nolabaiteko krisi bat ere sortu zen Goierrin badakizute industria handiko eskualdea dela, fabrika askotako eskualdea dela, baina hor ikuspegi desberdinak ere gertatzen ari ziren, bai, arkatu. Hor ikuspegi desberdinak gertatzen ari ziren, ze puntuteraino bideratzen ari zen eskualdea oso merkatura esan den parte horretara eta ze puntuteraino geratzen ari ziren kanpoan beste elemento batzuk, Eta, bai, hor, ez dakit balio duen, ez dakit ulertu dizuan ondo, baina hor nolabaiteko krisi bat gertatu zen, tentsio bat gertatu zen, gatazka bat gertatu zen, ez dut ezango gatazka handi bat, baina bai tentsio bat, eta tentsio horrek albideratu zuen momentu honetan gertatzen ari den prozesu batera, eta da lankidetza asko gobernantza eraikitzen ari den prozesu batera, nun momentu honetan ari diren elkarlanean, bai enpresak, bai egun komunitaria eta bai administrazio publiko, konkretuki erronka batzu etzeko, baina bereziki momentu honetan hartu den erronka, martxan jarri erronka bat, beste bi erronka ere jarri dira, baina aurreratu dagoena energiaren gaia da. Diot hau, hasiera batean, konsideratzen zen eskualdean egiten zen guzia, soilik enpresen intereserako egiten zira eskualdean. Horrek, tentsio horrek, nik uste parte batean, ahalbidetu zuela beste lankidetzasko eremu batzuk. Eta lankidetzasko eremu horiek gaur 3 erronka jarri dituzte mahai gainean. Direla zaintza, landa garapena eta energia hasteko. Eta horrek,
krisi horrek bai sortu duela, nolabaiteko behar bat, eta prozesu bat abiatua, eta prozesu ondo doa, mantxo, baina ondo doa, nik uste dut prozesu oso interesgarri bat gertatzen ari dela, eta gaina oso erakusgarri lehen hitz egiten genuen lankidetzaz gobernantzaz, eta erronka handiei erantzuteko behar dugun elkarlanaz. Momentu honetan oso praktika interesgarria gertatzen ari da, adibidez jarriko dut adibide oso argi bat, Goierrik gertatzen mugikortasun handi bat enpresetara bideratutakoa da, eta kotxez egiten da guzia. Eta momentu honetan, guzia, gehiena. Eta momentu honetan lankidetzan gabiltza erakunde publikoak, ehun komunitarioa, eta baita enpresak ere ikusteko zer egin dezakegun ohitura horiek aldatzeko. Beraz, lehen esaten genuen bidetik, administrazioak soilik erantzun beharko balio erronka horri, zaila izango luke. Beraz, berriz jartzen ditugunean, hiru eremu horiek elkarlanean, erronka hori lortzeko biderkatu egiten da, aukerak, ez? Emaitza hobeagoak lortzeko aukerak biderkatu egiten dira. Ez daki balio duen, zuk zenionaren bidetik, baina, etorri zait horrela burura momentu batean aukera bat bezala, ez? Agian, beste ertz batetik hori osatzeko, bere horretan ez prozesuko krisi batek eragin duen erreakzio bat, baina nik uste dut egun munduak eta gizateria daukagun krisirik eta larrialdirik handiena klimarena dela, ez? Eta hor bai ikusten da erreakzio bat, bai gizartearen partetik, baina baita ere erakunde eta gobernuen partetik, eta adibidez, eta hainbat lekutan onartzen ari dira klima larrialdia edo trantsizio energetikoaren erantzuna emateko, adibidez, demokrazia deliberatiboko prozesuak, ez? Herritarrei eta gizarteari arnas luzteko eta guztion erantzukidetasuna eskatzen duen erronka bati erantzuna emateko irtenbide gisa, ez? Eta klima batzarrak delakoak, ez? Egun hemen legebiltzarrean onartu den, dela gutxi onartu den lege batek, legeak derrigortzen du klima larrialdiari edo trantsizio energetikoari lotutako gai batzuk herritarren parte hartze zuzenaz egitea, baina ja dira ez dira hor orbita nagusitik kanpo dauden gaiak, baizik ja klima larrialdiaren gaietan herritarrak benetan inplikatzeko gaiak, ez? Orduan, nik uste dut eta modu horretan, ez? Herri politikak, estrategiak bideratzea herritarren parte hartze zuzenetik, zeinetan ez bakarrik herritar soilak, baizik bai gizarte mugimenduak, sindikatuak, interes talde ezberdinak horrelako prozesuetan geroz eta gehiago ikusten diren, bada, ez? Egiteko moduen aldaketa bat eta boterearen banaketako benetako saiakera bat, ez? Eta hori, adibidez, Frantzian gogoratuko duzu edo laurte gutxi txaleko horien, ez? Krisia handi hura, egun Frantziako gobernuak baita ere, klimaren inguruan, eutanasiaren inguruan, horrelako prozesuak bultzatzen ditu, ez? Hortaz, pixkanaka, ez? Pixkanaka uste dut, badela leku batzuetan, badirudi ondo pintatzen ari gara, eta ez gara ariteko, ez da evidentea, ez? Jendeak, azkenean ez dut uste autokonplazentzian erori behar garenik, betikoek parte hartzen dute, eta hori horrela esaten da, eta horrela itortzen da, ez? Eta hori ere hautsi behar da, ez? Hor, norbanakoak ere badaukagu, ez? Hor, erantzukizuna. Bai, nik hor ekarri nahi dut, ikerketa talde bat bazebilen aldundi ez dut esango, hankasartzeko, baina elkarrizketa bat egin ziaten apur bat parte hartzen politika publikoen ebaluazioaren perspektibatik, ez? Eta hor, ikerketa horren abia puntuan kezka bat zegoen ikuspegi edo gizarte sektore baztertuenak edo zaurgarrienak, talde arrazializatuak, ez? Baliabide ekonomiko gutxikoak, horiek horrelako parte hartze edo ekimen prozesuetan ez zeduelako, ez? Pixka eta ausentzia horien kezka zegoela administrazio publikoaren partetik, ez? Eta egia esan, nire ustez, etengabe administrazioari da, ez, kanpora begira aztertzen, zer gertatzen da, barrura begira hori egin gabe, ez? Zer egin du administrazio publikoak parte hartze prozesui dagokionez, gizarte sektore zaurgarri hauen, baldintza materialak, ez, hobetzeari begira, esan nahi dut. Jendeak ez du parte hartzen, evidentemente, parte hartze prozesu eta mekanismoekiko ere mesfidantza egon badago, urte batzuk daramatzagulako ekimen hauetan eta zailtasuna daudelako. Egia da ere parte hartzaren kulturan berakagoaz, eta herri mugimenduen eurek ere diotez, gihar atzo aipatetan mugimendu feministak adibidez mobilizazioetan jende asko baino gero talde, ez, auzoko taldeetan gutxiago, baina irutzait
zait ere, parte hartze politikak ikutu behar dituela ere, ikutu nahi ez dituen gaiak, eta hor aipatzen dugunean azpiegituran inguruan, etxe bizitzaren inguruan, badaude politika batzu zeinetan herritarren askoren kezka diren, eta hor, erabakitzeko ahalmena daukate batzuk, eta kasu honetan ez dira herritarrak ez herri mugimenduak. Orduan, irutzait horre ere pixkat begira da, zailtasunak ere hor daudela. Esaten denean, jendeak ez du, prozesu bat abiatzen dugu, baina jendeak ez du parte hartzen, baina zein da gaia, gai horrek ze, loteslea da edo ez den, ze eragiteko ahalmena duen, eta ze ikuspegia dokan ere hori irutzait aztertu beharra dagoela. Bai. Eta gero, hauteskundeen parte hartzea, gero daude adierazle batzuk askoz makroagoak ere, errealitate demokrazia horren krisia hitz egiten dugunak, eta horiek azpimarratu behar direla. Bai, aipatu duzu guantxe Anderek, beste gai bat, atzo ere aipatu zena, nolabait badagoela gizarte mugimenduen baitan ere, halako militantziaren gutxitze bat, edo zailtasun bat, edo aldaketa bat, edo ez dakit zuek nola ikusten duzuen gizarte mugimenduen egoera Euskal Herrian edo gaur egun ze atzo hortaz jardun ginen, baina igual interesgarria zuen perspektiba edo zuen ikuspegia ere. Ni ez naiz ausartzen Euskal Herrian nola dagoen herri mugimendu esatera, hori argi eta garbi. Josemi Zumalabeko kide naizen atletikan egia da, eskaera eta asko eukitza ditugula, momentu honetan Euskal Herrian ere biziri dauen herri mugimenduen eremu gatazkatsua da, eta hor badaude, sektore batzuen arteko tentsioak, eta ez dakit, nik igual nabarmendu nahiko nukena hor gorabera ezberdina daude, eta badaude mugimendu ere, impulso berriarekin ere, eta indarra handiz ere agendan ere badaudenak. Nire irutzaidena da, aitortu egin bartzaiola, eta ez zaiola aitortzen herri mugimenduari ere egiten duen lan hori, ez? Eta parte hartze politika hitz egiten dugunean asko jotzen dugula herritarrera eta ez gizarte mugimenduetara. Eta gizarte mugimenduek, bere uren logika propioan, ahuldadeak agerikoak dira, esan nahi dut, ez? Atzo, sukarruriakoak esaten zuen, mobilizazio Jesu Kriston erronka daukagu, ez? Transizio ekologikoan, eta gero egiten dute Bilbon ekintza bat, eta 500 pertsona azaltzen dira, esan nahi dut, hori ahultasun hori hor dago, eta evidentea da. Eta horrekin beste protesta eta mobilizazio asko eta asko da, ez? Baina irutzaigu, eremu hori bere auskortasun eta ahuldade guztiekin indartu beharrekoa dela, herri mugimenduak modu autonomoan ere bere bidea egin behar duela, eta horretan pixkat ere baliabideak eta behar dira, baina nire naiz ausartzen esatera, diagnostikoa herri mugimenduak nola dagoen gaur egun Euskal Herrian, zeren tokian toki ere oso errealitate ezberdina direlako. Bai komentatzen dela, hemen alamoduz baldin badago hemendik kanpora ehun hori oraindik saretuago dagoela, zentzu ahulago dagoela, ez? Bai, igual aipatu nahiko nuke beste gauzatxo bat, eta da Eusko Jaurlaritzak orain ezarriko du, martxan jarri duia da, irakasgai bat DBH-en eta hurrengo urtetik aurrera batxillergoan ere implementatuko dana da ekintzak komunitarioa, ez proiektu komunitarioa, ez? Eta da pixkat eskola eta komunitatean aritzeko ikuspegi hori eskola hartatik landu nahi dela, ez? Eta askotan pixka frustrante da administrazioak aleginak egiten ditu hori kultura hori ere txikitatik ere lantzeko, baina gero kultura hori sustatzen, lantzen, elikatzen dutenak elkarteak eta mugimendua dira, eta gero elkarte eta mugimenduei kasu askotan ere ekimen eta aldarri askotan bizkarra ematen zaie, ez? Orduan komunitateak, administrazio publikoak komunitatea eraiki dezake, baina deseraiki ere egiten du. Orduan, hor ere ikuspegi integrala garrantzitsua da, eta nire ustez autoraketaren ikuspegitik ere, herritarren parte hartzea gaindi, elkarte eta eragile horiek ere pixu garrantzitsua daukatela, ez? Transmisio horretan eta transmisio hori balantzeko ere espazioa, denborak eta baliabideak behar dira. Nien naiz ausartzen ere diagnostiko bat egite herri mugimendu horregatik pixka batzuek esperientzia iruditzen zaik gertuagokoa duzutelako eta zuen irudipenetik hitz egitea asko. Ni bakarrik gauza bat igual planteatuko dutez, eta da sentsazioa dut batzutan gertatzen direla mugimenduak eta konektatzen dela jendearekin eta badagola parte hartze bat, baina agian ez dakiz ze puntutera inon ari geran herri mugimendua hitz egiten 20. mendeko mentalidade batetik. Eta agian herri mugimenduak 30 mendean beste zerbait direla.
eta ez daki ze puntutaraino gure buruari ere galdera nahikoak egin dizkiogun ikusteko bagian beste logika batzuetan funtzionatu beharko dugula, herri mugimendu bezala ere, beste gabe, ez dakat erantzun bat, baina bai iruditzen zaidana da gizartea oso azkar eraldatzen ari dela, eta baditugula zantzuak gauza batzuetan konektatu egiten dela, gazteek badituzte espazio batzu, batean konektatu egiten duena, baina gero beste gauza batzuk ez. Ez da gize puntutaraino jarraitzen dugu 20. mendeko erantzun batzuekin, ez dut esaten ez dienak baliagarriak batzuk, baina agian ez denak. Eta agian jarraitzen dugu logika antzekoetan, eraiki nahian bere garaiko oinarri batetik zerbait oso desberdina dena, ez? Ez dakit, galdera hori botatzen dut nire buruari, nik ere erantzun ez dut, baina nor botatzen dut, ez? Ados. Bueno, nahiarak justu herritarren parte hartzea edo hitz egin du gehiago, hor badago alde txiki bat, gizarte mugimenduek parte hartzean edo herritarrek parte hartzean, zu alde hori nola ikusten duzu edo herritarren parte hartzeak, herritar xumearenak ze ematen dio lankidetzazko gobernantza horri? Nik uste lankidetzazko gobernantzaken justu bilatzen duena da, gizartearen aktibazioa eta implikazioa agenda publikoko gaietan bere osotasunean, herritarrena egia da gizarteragileekin lankidetza, instituzionalizatuagoa, eratuagoa, egituratuagoa izan dela tradizioz eta errazagoa diludiela hiengana jotzea eta ebanin erronka dago nola, geroz eta individualistagoa garen, gizarteetan nola aktibatzen dugun herritar soia, eta hor erronkak dira guztiak. Azkenean ikusi besterik, hainbat adierazle daude, bai hauteskundeetan parte hartzea astetik, eta baita ere beste hainbat gaietan, herritarra geroz eta urrutiago dago, eta hala sentitzen du gainera, orduan ikuste dut bilatu behar direla formulak, hasteko zertarako, eta benetan erdigunekoak diren eta lehentasunezkoak diren gaietan eman behartzaio herritarari parte hartzeko aukera, lehen esan dudan bezala, parte hartzeko, gainera guk hemen parte hartzeko tradizio sendoa izan dugunean, kapital soziala handi badaukagun leku batean beste leku askorekiko, herritarrak tradizioz etorri da, eremu batzuetara, baina seguraski beste logika batzuetan funtzionatzen dugulako herritarrok ere, edo interes gutxiago daukagu, hortaz, nik uste alde batetik benetan garrantzitsuak diren, eta guztioi eragiten diguten gaietan parte hartzeko aukera eman behar da. Gero baita ere botere dinamikak, eta logika horiek aldatu egin behar dira, zein da horien eragina, eta zein da nork deitzen ditu herritarrak, eta deitzen dituenak ze konpromiso hartzen du. Hortik aterako den horretatik, horrek eragin bat izateko. Eta bestela, hemen frustrazioak sortzen dira, frustrazioak batetik. Esan duan bezala, nire ustetan parte hartze prozesuek askotan kosmetikoak izan direlako, eta gai importanten inguruan, importanten inguruetara deitu ditugulako herritarrak, bigarren ez delako benetako inpaktu edo eragin bat ikusten, eta horrek herritarrari noski frustrazioa sorrazten dio, nire denbora, ninoa, eta esaten dut, baina gero ez dakit benetan nik esan dudan horrekin zer gertatu den. Hortaz, eta gero dago baita autorrespontsabilitatearen kontua. Norberak herritar bezala guk eskubidea ditugu, baina erantzuk obligazioak ere bai. Eta horren kontzientzia hartzea. Bestela oso merkatu logikan, zerbitzu emaile prestatzaile logikan, ni zertara noa administraziora edo gobernura zerbait behar dudanean, eskatzera, Eta hemen ahultzen ari dena da autorrespontsabilitatearen elementu hori, zein da norbanakoak helburu kolektiborako daukan responsabilitate zatia, Eta orduan, horrek ere kultura bat eskatzen du, Ordaz, nik uste dut elementu ezberdinak daude, eta, esan bezala saiakerak, metodo berriak, hurbilpen berriak, agenda publikoko gaietan, eta batez ere epe luzekoak direnetan herritarren implikazioa,
eta bilatzeko, ez? Danik gu oso sartuta gaude, ez? Demokrazia deliberatiboan, ez? Tresna bat da, beste askoren artean, ez? Eta baina bueno, nik uste dut emaitza onak ikusten dira, eta adibidez Tolosan eta bi herritarren batzar garatu ditugu, Tolosan udal mailan bata eta lurraldean, Gipuzkoako Foru Aldundian bestea. Eta hor benetan prozesu horien inpaktua neurtu da, parte hartuzteko bi prozesuetako batean parte hartuzteko kideak aritu dira gainera, eta prozesuaren hasieran eta bukaeran herritarrei batzarkidei, prozesuan parte hartu dutenei galdetuta, ez, inpaktuaren inguruan, emaitza esanguratsuak atera dira guztietan herritarrek esan dute prozesua eta gero beraien konfiantza areagotu egin dela, sistema politikoarekiko, erakundeekiko eta politikariekiko, bada zerbait, eta baita ere testigantza benetan sakonak eta fuerteak jaso ditugu, batez ere orain arte horrelako prozesuetan, ohiko parte hartze prozesuetan parte hartzen duten pertsona razializatuak, etorkinak, ez? Haiek parte hartu dutelako, emakumeak, gazteak, eta haietako batzuen hitzetan, batez ere etorkinen hitzetan, hemen urteak daramatzaten pertsonetan, esan digute, herritarren batzar honetan parte hartzean lehen aldia izan dela zerbaiten parte sentitu direna Euskal Herrian. Orduan, horrek esan nahi du, bere inpaktua izan daiteke, batek ulertu dezake mugatua ez mugatua, baina bada, uste dut, nire ustez, da erraminta bat, tresna bat, herritarrei gai esanguratsuetan, modu esanguratsuan parte hartzeko aukera emateko. Parte hartuzek egin du ebaluazioateko bat, ezakit zuk ezagutzeko aukera aukizun? Bai, parte hartu dugu eta ebaluazioan eta hurbiletik jarraitu dugu eta oso interesgarria irutzegu, baina ez dakit eztabaida ere, ez, planteatzeagatik nahiera uste dut prozesuan ere oso kostinte izan garela guztiok ere administrazio publikoak jarri dituen zailtasunak, adibidez, herritarren zalantzak argitzerako garaian edo ez, nik uste dut agerikoak ere azaldu direla, administrazio publikoa, kasunetan Aldundia igualez, guk jarraitu dugun ezan beste Tolosan baizik eta bestean, zailtasun izugarria dituela horrelako prozesuei, eta hor alderdi logika ere sartzen da, hor, EAJ eta PSOEren ardurak ere ezberdinak zirelako, saiekin, baina zailtasunak egon dira administrazio publikoarekiko ere prozesu horiek eskatzen dituen baliabideak mahai gainean jartzeko, eta gero, pixkat inpaktua diodanean, nire ustez, bi ideia bat, inpaktu hori zer nolakoa izangoen neurtzeko dago, ez? Gomendio horiek, aztertu eta ikusi behar da ere gerora ze poso uzten duten, eta gero, bestetikan herritarrak aktibatzea, ez? Antolatuak ez dauden herritarrak aktibatzea oso ondo dago, baina aldaketa klimatikoaren eremuan, Gipuzkoan eta lehenengo sektorean badaude eragile batzuk ere antolatu daudenak eta aldarri batzu dituztenak eta aldarri eta interlokuzio hori kasu askotan, ez dute topatzen ere, ez? Aldundiaren partetikan ere komunikazio elkarlanerako prestutasuna, ez? Orduan, ez dakit, ez? Gaina Usurbilen egonda ere, erraustegiarekin eta hor egon den mugimendu ekologistaren ibilbidea horren adibide argi bada, ez? Prozesuak eta martxa jartzen dira, baina gero azpiegitura konkretu bat, ez, partida batekin horren inguruan eztabaida eta plantatzen denean goazen herrialde mailan debatitzera zer nolako eredua nahi dugun, hor, alderdi logika ez sartzen da, beste interes batzuk sartzen dira, eta horrez dago eztabaidarik, horrez dago gobernantzarik eta horrez dago parte hartzarik, ez, orduan, horregatik esaten nuen azan zein ere motan, ez, edo azpigituretan, Donostin metroarekin ere, mugimendu batek ere eskatzen du eztabaida, goazen eztabaidatzea gure mugikortasunaren inguruan, ez, ikusita ere ditugun erronka ezberdinak, eta hor, mugimendu horrek egiten duen aldarria gero ez dauka inpakturik instituzioan. Aldiz, ziurrenik, mugikortasunaren departamentuak ziur nago, prozesuren bat edo beste izango duela Donostian eztabaidatzen duena hori ez, ez dakit, markesinak edo beste garraioak edo ibilbideak ezagit ez, auskalo baino. Orduan, horregatik esaten nuen ez, fokoa zabaltzeko garrantzia eta inpaktua neurtzeko eta parte hartzea zertan eta nola, ez? Eta badaudela gai batzuk parte hartzea dutenak, baino privilegiatu horien eta ikusten ez ditugun hainbat eta hainbat pertsonen enpresen sarbide privilegiatua dagoelako eta hori ere irutzaigu pixkat ikusgai eta ikusgarri egin behar dela
ba, bueno, ez dituen ondorioengatik. Agian, labur-labur, ez eztabaida sartzeko, ze bat egiten dudalako esan duenarekin, baina bai egia da, guk bizi izan dugun esperientzian, da ikusten ari garenean, noski, atera dira erresistentzia guztiak, eta inertzia guztiak azaleratu dira erakunde publikoen partetik, horrelako gauza martxa jarri dugunean, bere imperfekzio guztiekin, eta segura eski hobetzeko guztiekin, ze interes talde, gaiarekin lotu duten interes talde, sindikatu eta eragile ezberdinak prozesuan txertatzea bilatu da, bilatu alima da ere, beraien implikazioa ez da izan zitekeena, ez, bain zuzen ere, bueno, konfrontazio egoera batzuk sortzen direlako, erresistentzia batzuk sortzen dira erakundearen partetik, zatik beraien botere logika aldatu egiten darelako, eta hasieran ez ziren oso kontziente prozesua bilatu arte esanez, baina zer gertatzen da herritarrek nire herri politikekin edo nire estrategiekin lerrokatuta ez dauden zerbait esaten bali madidate. Eta hori esaten digute prozesuaren erdian. Ez da, haizu, hemen joko arauak hauek dira, aukera galdera bat egiten duzun momentuan, gustatzen ez aizun entzuteko prest egon behar zara. Baina hori ez da errezta, ze horrek suposatzen du baita ere egiteko moduetan aldaketa bat. Eta hor atera da, noski erresistentziak, bildurrak, baina, bueno, deserotasun espazio batean mugitu dira batez ere erakundeak, zer esango zuten horren beldurrez, ez? Eta gero noski horrelako prozesuak, ez, ze gairen inguruan. Idealki egin behar dira gizartean benetako kezka bat dagoen gaien inguruan eta gizarte eragile ezberdinen kontsentsu batetik galdera horri edo dilema horri erantzuna emateko, naiz eta ikuspuntu eta hurbilpen ezberdinak izan, badela kontsentsu hori gizarte osatzen duten eragile ezberdin. Eragile, mugimendu, interes talde eta herritarren ezberdinetik horrek ematen dio zilegitasun horrelako prozesu bat, ez? Orduan, bueno, ez dira prozesu erretzak, baina, bueno, nik uste da hala ere, eta oso konplexuak dira, ez zaiela balioak kendu behar, ze uste dut, bueno, berrikuntza demokratikoko tresna bada, eta baita ere, ez, askotan, beti kritikatik ezin diogu heldu, ez? Gauza berri bat egiten hasten garenean, baita ere, ikuspegira eraikitzaile horretik, hobetzeko eta imperfekzio guztiekin, baina horre utzi behar zaio, ez? Egingo izuzuri galder. Azaldu dira justu erresistentzia horien artean, eta lehen ere aipatu dituzue, instituzio gintza zaharraren edo logika batzu, bazurruntasuna edo departamentuen arteko funtzio banaketa argia, edo zu zurbilen ibili zara, hori pixka bat aldatu nahian, o prozesu baten bazoazte, bai zurbilen bertan, bai zure gaineako esperientzietatik, alde batetik instituzio gintzaren logika zahar horrek ze muga ekartzen dituen, eta bestetik ze bide edo saiatzen ari zareten horiek aldatzeko. Bai, lehen hori Anderek aipatu du, ez? Bere hitzaldian zehar, ze puntutaraino burokratizatutako egiturak ditugun, instituzioetan, eta bar, ez? Eta, nik uste eta erronkei erantzuteko bideak topatu nahi ditugunean eukiko egu lankidetzasko gobernantza, eukiko egu elkarlana eta itzengo egu guzi horretaz, baina ez baditugu administrazioa barnetik prestatutak horri erantzuteko, zailki egin izango dugu horrelako prozesu bat, ez? Baitere gauza bat esan nahi dut, eta da, nik prozesuetan sinisten dut, eta prozesuek sortzen dituzten eraldaketetan. Eta segurazkoi gauza guziak ez dira izango nahiko genituzken guzia, baina segurazki aldaketak ere sortu direla. Diot, askotan espektatiba batzu ditugulako prozesuen inguruan, bere emaitzaren inguruan, eta agian konturatzen gara bidean beste emaitza batzuk ere lortu ditugula, hasiera batean aurrikesten ez genituenak, eta horiek ere balioan jarri berdinak. Eta atzo ginen modua ez da gaur gauden moduaren berdina, ez? Baina hori esan da, Usurbilen kasuan konkretuki, ez? Usurbilen kasuan bai egin genuen berrantolaketa bat, ari gera, ez dugu bukatu, ez? Berrantolaketa batean, udala berrantolatu eginda eremu zabal batzuen baitan, zeharkakotasuna bilatzen duelako, eta lehen nahiarak ere aipatu du, ez? Mision logika horretan ere aritu gera Usurbilgo udalean, ez? Orduan, badago, momentu honetan Usurbilgo udalak misio batzu markatu ditu, konkretuki 4 misio markatu ditu helburu gisa. Misioak dira azkenean, ni ari naiz misioi buruz hitz egiten pentsatuz denak ulertuko gula zer den misio bat, eta merezi du esplikazio minimo bat ematea, ez? Mariana Matsukato naziarteko aditu bada, ekonomiaria, eta berak planteatzen du misioen inguruko
berak misioni baitako berrikuntza planteatzen du, horrela ditzen dio berak. Zer da, zehazki, berak hartzen du Kennedy 72. urtean, publikoki agertzen da, esaten du 10 aldi honetan, 10 aldi hau bukatu baino lehenago pertsona bat eramango dugu ilargira eta ekarriko dugu bizirik. Eta berak aztertzen du fenomeno hori, eta esaten ikusten duena da, nola horren baitan hasten dira kolaboratzen eragile desberdinak. Enpresak espazio ontziak hobetzeko kolaboratzen hasten dira, astronauten arropetarako ere kolaboratzen hasten dira, eta nola horrelako misio handi baten baitan eragile desberdinak batu egiten dira, eta fenomen hori aztertzen du. Eta ikuso kritika bat egiten diogungo gizarteari, ze puntutaraino administrazioak ezagutza galdu duen, NASAk adibidez ezagutza hori mantentzen zuen neurrian, gaur egungo administrazioak ezagutza galdu dela, eta bueno, luzea da, horren inguruko egiten duen irakurketa, baina funtsean da, berak esaten duena da, gaur egungo erronkak dira bere garaian pertsona bat ilargira eraman eta ekartzea bezain kolosalak, handiak. Erronka oso fuerteak ditugulako. Zergatik ez misio baten baitan nolabaiteko dinamika berriak eraikitze, ekosistema berriak eraikitzea, elkarlan berriak eraikitzea eragile desberdinen artean. Eta misio horiek izan behar dute zehatzak, neurgarriak, ezaugarri batzu ditu. Horren baitan, ari gera momentu honetan usurbilen barne eraldaketa hori bultzatzen. Jarri dira 4 misio, bata da udala herritarren zerbitzura jartzarena, beste bate zaintzarekin zerikusia duena, beste bate 650 usurbilbizi proiektuarekin zerikusia duena, eta azkenik trantsizio sozioekologikoarekin zerikusia duena, Bueno, hortan gabiltza, prozesu horretan gabiltza, eta horrek egiten ari gera udaleko langileekin, udaleko teknikariekin, eta horrek eskatzen du eraldaketa bat. Zalantzari gabe, sistema batek modu batean funtzionatzen duenean, sistema horri beste modu batea pasatzeko, badago parte kaotiko bat. Egokitu beharra dakalako, beste egoera batera igarotzeko prozesu horretan, Eta badago parte kaotiko bat, baina gero gauzak juten dira bere bidea hartzen, eta nik bat egiten dut hemen esan denarekin, eta da lidergotza politikoarena. Lidergotza politiko oso argi bat dagoenean, prozesuak jarraipenerako aukera ditu. Lidergotza ahula denean, lehenengo kaos sintoma agertzen denean, prozesua erortzeko arriskua daka. Eta beraz, nik bai usten dut aldaketa horiek gertatzen ari direla. Eta aldaketa horietan ere, hemen aipatu da beste elemento bat, ustetan derezuk aipatu dezula, teknikarien, aipatu dezu 3 elemento, Bata, politikarien lidergotza sendoa, teknikarien irekitasuna edo errekonozimendua beste eragile, eta eragile sare komunitario potente batek ahalbidetzen dituela eraldaketak, egia da. Egia da, nik uste usurbilen gainera, badago teknikarien partetik horrelako prestutasun bat, eta nik uste aukera handiak gertatzen direla eraldaketa horiek burutzeko, baina egia da ere, funtzionatzen dugula modu batean, sistema ohituta dagoela modu batean, eta hori deseraiki eta berri eraikitza ez dela bat ere erraza, Eta esango nuke, nik esperientzia bat aipatuko dut, askotan, badirudi, nola esaten dutan hau ulertua izan dadin, badago logika bat administrazioaren exigentzian, Administrazioak eman behar dituen erantzun horien exigentzian, parte batean, Eta leheno aipatu da, uste nahiak aipatu dela, zerbitzu kontsumitzaile puntu batean, kasu askotan. Ez beti, nik ez dut esan nahi beti denik. Nik esango izuen nahi gertatu zitzaden, eta usten dut jende askori gertatzen zaiona politikan sartzen denean eta udalean sartzen denean. Eta da, sartzen gerela askotan herri mugimenduetetik gatoz, udalera sartzen gera eta aurkitzen gera egoera oso komplejo batekin. Eta gainean bapatean bihurtzen gera ia egoera horren erantzule. Zan nahi dut, azkenean hemen dikotomia hori sortzearena ulertzen dut eta bat egiten dut, baina baitere usten dut, zanet, instituzio gintza eta herri mugimenduak nik ez ditut tain urruti ikusten. Eta esango nuke pertsonok askotan bietan egon garela. Eta zailtasunak aurkitzen ditugula askotan bietan ere. Eta ikusten dudala, nolabaiteko elkarlana eta logika berriak eraiki behar ditugula, elkarrentzute bat eraiki behar dela, eta segurazki urrundu gaituena
izan da egituraketa oso zurrun bat, botere logika zurrun bat, gero sartze geranean hor eragiten gaituen eta gure ingurukoekin ere eragiten gaituen, edo herri mugimenduko kideekin ere. Zentzu horretan, ulertzen ditu dela esan nahi nuen, udal batean, egon daitezken erresistentziak edo dena helakoak, ez? Baina usten dudala, behin prozesua abiatzen dela, eraldaketak sortzen direla, txikiagoak izango dira, agian gehiago nahiko genituzke, baina eraldaketak sortzen dira, eta prozesua da garrantzitsuena, eta prozesu ez gelditzea, eta jarraitzea, zeitik bihar beste eraldaketa batzuk sortuko dira, ez? Nik agian administrazioaren eraldaketan, eta osatzeko, agian horren gainean eraikitzeko, administrazioaren eraldaketa zari garenean hainbat adituk, ez? Definitzen dituzte elementu ezberdinak, egitura zaharkitu eta prozesu, ez? Inertziaz betetako hiak eraldatzeko. Eta horiek dira espazioak, tresnak edo prozesuak eta gero profilak eta gaitasunak. Ez da, espazioak handere jarri duen diapostiba batean garbi ikusiko zenuten, ez? Ze espazio ditugu administrazio publikoan deliberaziorako. Erabat hierarkizatuak, ez? Botere logikan eraikiak, ez dutenak, ez? Ikusi legebiltzarrak nola dauden, ez? Adibidez. Eta, hori espazioen inguruan bada, ez? Nola berreraikitzen ditugu espazioak, lankidetza, hausnarketa, horri bide emateko. Gero bada beste bat eta gaitasunak eta profilak. Ikusten ditugu, benetan gobernu aurreratuak, Vancouverreko udalean, Erresuma Batuan baita ere gobernuan, maila ezberdinetan, administrazioaren eraldaketa horretan hasten ari direnak. Ezin dira egun batetik bestera aldatu, ez da ere, ez? Egitura eta prozesu guzti horiek. Baina, administrazioen barrean, laborategi modukoak, ez, polisilabak, herri politiken experimentatzeko, eraketa berriak proposatzen, zeinetan beraien misioa da esaten dute herri politiken formulazioa errotik aldatzea, pertsona erdigunean jarrita berrikuntzarekin eta diseinuaren bidez. Ez? Eta orduan hor ikusten ditugu profilak oso anitzak. Profilak administrazio publikoko funtzionarietan edo langileetan, diseinatzaile grafikoak, diseinatzaile espekulatiboak, etnografoak, ez? Horrek ere, ez, pertsonak aldatuta ere aldatzen direlako, ez, egiturak. Eta gero, gaitasunez, ez, asko hitz egiten da, gaitasun berriak ere behar ditugu administrazioaren eraldaketa nahi bali badugu, ez? Eta hor, hainbat aditu bereizten dituzte alde batetik jarrerak, ez, baita ere jarrerak norberak, ez? Norbera nola Julenek zioen, ez? Nola abiatzen dugu prozesu hori, ez? Nola goaz, ez? Eta hor badaude jarrerak empatia, resilientzia, kuriositatea, ez? Erreflexibidadea, badaude jarrera batzuk, ez? Baita ere, egoera jakin batzuen aurrean, ez? Gure egin beharko genituzkenak, eta gero gaitasunak. Eta gaitasunetan hor lidergoa da gakoetako bat, ez? Eta hemen lankidetzan aritzeko gaitasuna, ezta? Eta bai herritarren eta eragileen inplikazioa biatuko dena, lidergo politiko batetik abiatuta noski, ez? Baina gero prozesuetan ari direnek ere, ez? Bestela kontrako jarrera balima dute, edo gaitasun eza hori balima dute, zubiak eraikitzeko, bitartekaritzarena. Baita ere aldaketarako lidergo hori, kontzientzia politikoa eta burokratikoa izatea, baita ere kontziente izan gaitezten, nun daude zailtasunak, nun daude erronkak edo nun daude aukerak, ez? Eta horiek baliatu ditzagun, baita ere aldaketa finantzatzea, ez? Aldaketarako narratiba berriak behar ditugu, baina baita ere aldaketari sostengatuko duten elementu berriak behar ditugu. Eta azken gaitasuna, ez? Ikaskuntza prozesuaren barne izatea, ez? Da horrek egingo digu etorkizuna irudikatzeko baita ere, ez? Ikasketa horiek, ez? Gurean txertatzea. Nik erantzun nahiko nioke Juleni, eta iruditzen zait, esperimentatu aldugu, ez? Baina administrazio publikoan hemen esperimentatzen duzu, igual ez da ondo ateratzen, baina langile publikoiek hor jarraituko dute, euren lan egiteko moduekin. Baina lankidetza ere moazari garenean, eta prozesuak ez da ondo ateratzen, ez gaude berdinetik berdinera lanean, eta herri mugimendua asko zauskorragoa da, baliabide gutxiago ditu, ez? Eta jendearen denborak eta energiak horri inbertitzen dira. Langile publikoak bere soldatak horatzen du, 8 orduak pasatzen ditu, baina herri mugimenduen kasuan ez. Orduan, indar korrelazio hori ez badu aldez aurretik aintzat hartzen,
arriskua dago, prozesu asko abiatzen direla gero inora ez doazenak, eta, bueno, kaltetuak komunitatea autoratu den komunitatea da. Orduan, hori aldez aurretik horregatik esatu nuen parte hartze edo lankidetza prozesu guztiek aurre baldintza batzuk behar dituztela eta aurre baldintza horiek lantzea dakar, eta lanketa horretarako hori kontuan hartu behar da, ze, bueno, hori, lehen aipatzen nuena, ez, langile publiko hori, bere eraldaketa prozesuen resistentzia batzuk izango ditu eta prozesuan sinistu behar dugu. Baina, kasu honetan, prozesua gaizki ateratzen malima da hemen kaltetu nagusia komunitatea da. Eta ahulena, baliabidetan, ez, eta gauza askotan ere eremu hori da. Orduan, hori zaindu nahi balima dugu eta parte hartzaren ez, kulturaz auspotzez ari balima gara, begirada bat horre ukitzea garrantzitsua iritz zaitez. Hortik. Justu urrengo galdera espazio hauen baldintza materialei buruzkoa zen, baina guri denboraren baldintza materiala bukatu egin zaigu. Orduan, apuntatu zuek nire partez gero parte hartze dinamika egite daunen baldintza materialen galdera, eta gero plenarioan botako du. Beraz, oain bera jetxiko gara, kafea hartuko dugu atzoko leku berean, eta gero 12etan hasiko du saioa. Mila esker.
Orain ikastaroko onena. Mejillon Tigre. Zergatik errezitatu behar dira poemak tonu honetan. Behin, norbaitek erabakizuen poemak horrela errezitatu behar zirela. Geldiuneekin, tono kursiarekin, eta somnifero bat irentsi izan bagenu bezala. Ahots poetikoaz asko hitz egiten da, baina ez dakigu zein den poeta bakoitzaren benetako ahotsa, denek berdin errezitatzen badugu. Hau da gure oinordetza. Bizitza osoa daramagu poemak horrela entzuten eta errezitatzen. Hau, errezitaldi normal bat balitz, orain lanparatxoa piztuko nuke. Eta pianoa orain hasiko litzateke jotzen. Loreak. Zer da maitasuna gurea ez bada. Malibu pina bat mesedez. Eskerrik asko. Guk horrela ikasi genuen poemak errezitatzen. Edo beste modu batera esan da. Guk horrela ikasi genuen poemak errezitatzen. Baina realitate da insoportablea dela poemak horrela etengabe errezitatzea. Jendeari poesia gustatzen zaigula esaten diogunean esaten digute. Eske ez dugu lertzen batzuetan lexiko zaila dauka. Ba normal. Ze beti berdin errezitatzen da. Zergatik betetzen dituzten musikariek estadiak eta ez poetek. Poesia errezitaldietan, hau guztia jaso dugu oinordetzan eta sekulako pixua du tono kursionik. Ezin dugu gehiago jasan. Ezin dugu horrela jarraitu, eta zuek ere ez, badakigu. Oinordetza horren zamarekin gatoz, baina harinago egin nahiko genuke alde. Jarraian datorrena da, iraganarekin eta haren kontra egin izan dugun guztia. Poesia punkia, guri gustatzen zaigun poesia, gorputzarekin egiten den poesia, jasotzeko egiten den poesia, liburuetatik ahots goratuko den poesia. Ez dugu horri baten lautasunik nahi, hitzak asmatu nahi ditugu. Ez dugu ahots lautua izan nahi, hitzak gure egin nahi ditugu, esan nahi dugu eta esango den hitza nahi dugu. Eta hau da, hitza esana. Ongi etorri. Ongietorrian, Mejillon Tigre kolektiba, Usurbilen, jardunalditan, eta irakurriko ditugun poemak gureak dira, eta bakarrik esan nahi dizuegu, gustora entzuteko, irekitzeko zuen txakarrak, besoak, hankak zuena, begiak, eta, hau spoken gorra da. Bai, egiten duguna spoken word deitzen da, ez dugu guk asmatu, euskeraz izen horrekin inor gutxik egiten du, baina horrek ez du esan nahi egiten ez denik, beste izen batzuekin kamuflatuta. Eta da poesia molde bat, batez ere inglesa hitz egiten duten herrialdetan lantzen dena, eta bada ahots goran irakurtzeko egiten den poesia, rapetik gertu dago, baina ez da rapa, poesiatik gertu dago, baina igual biziagoa da. Askotan lantzen da gai sozialak jorratzeko, individualetik abiatu edo errezitatzen duen pertsona horretatik abiatu eta kolektibizatzen dira arazoak edo gai sozialak. Eta guk ere aldarrikatu nahi duguna da, poesia ez dela gauza elitista bat, ez dela jakintza berezirik eduki behar, ulertzeko eta barneratzeko edo jasotzeko, eta horixe. Eta hasiko, gara? Txalotu daiteke, koreatu daitezke poemak. Txalotu behar da. Txalotu behar da. Koreatzera ez daituztegu behartuko, baina, bueno. Ez da gaua, baina berdin du. Probatu. Pogo bat. Etxea.
Etxe bat nahi dugu, guretzako etxetxo bat. Inmobiliaria batean sartu gara. 100.000 eurotik berako salmenta bat nahi dugu, 500 eurotik berako errenta bat. Inmobiliareko emakumeak barre egin digu. Inmobiliariatik atera gara. Pareko etxeko fatxadari begiratu diogu. Gehien gustatzen zaigun pisu aukeratu dugu. Eta erdiko atza atera diogu. Eskuak poltsikoan sartuta egin dugu alde. Edukiko ez ditugun etxeak dira. Gaztainoko etxe urdina, 3 baldintza hauek betetzen dituen etxea: argitsua, balkoiduna eta bista zabalduna. Beiratedun Gasteizko etxea, gure amonaren etxea, sarrerako atean aulki bat eguzkitan duen etxe guai hori. Landako etxea, Marikondok edo Kuirraiekoek erreformatutako etxea. Ez dugu sekula murizarak zabaltzeko terrazarik edukiko. Ez dugu izango baserritxo bat, Arabako herri txiki batean. Apartamentutxo bat, egiako erdigunean. Bakarrik bizitzeko alokairu bat. Mobile home stream bat ere ez. Ez dugu izango landarez betetako barruko patio eder bat. Pixu bat ondarriko aldezarrean. Love pat itxasondoan. Ez dugu izango nire gurasoen bizilagunen etxea, nire gurasoek erosiko zidaketen etxea, nire gurasoen gaur egungo etxea, bale, nire gurasoak hile etxea. Hori dagokigu, ez ditugu sekula izango etxe horiek, ez dira izango gureak, ez etxeak, ez haien barruko altzailu eta alfombrak, haien kajoietako kubierto zilarrezkoak. Ez dugu sekula edukiko gerezien mozko mai bat, Mikasa katalogoko fruta ontzi moderno bat. Ikeakoa ez den mai bat, Ikeakoa ez den armairu bat, Ikeakoa ez den mesanotxe bat, Ikeakoa ez den apalategi bat, Ikeakoa ez den aterkiontzi bat, joder! Ez dugu sekula izango etxerik, ez dugu jasoko etxerik oinordetzan, ez gara jabe izango eta hori dagokigu. Alkilerra etxe jabeak prekario ekilibrio, balkoitxo bat, erdi hildako landarekin. Erregalatutako sofa gogorra, soinua egiten duen somierra hor niki, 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 eta non dago boje gurrezko ensaladera? Non dago zeramika artisaua? Non dago nire estudioa? Non daude Los Sims bideojokoan diseinatu genituen etxe guztiak? Barbie eta polipoketan jauregiak? Non daude? Legozko txabolak? Okupatzea da alternatiba. Legoko txabolak okupatu daitezke, zer da alternatiba? Non daude pelikuletako sutondo eta igogailu klasiko horiek? Non daude nire proiektore, vinilo eta ardoko zoragarriak? Non daude diseinuzko altzariak, behin garesti ordaindu eta bizi osorako iraungo dizutenak? Non daude etxeiek denak? Gure irudimenak sortu alzituen guztiak. Ikeakoa ez den mai bat. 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 Ikeakoa ez mai bat. Ikeakoa ez den mai bat, joder! Ikeakoa! Ikeakoa ez den mai bat! Ikeakoa ez den mai bat! Ikeakoa ez den mai bat! Sekula edukiko etxe horiek, ez dira izango gureak. Haien barruko altzairu eta alfombra, kubierto zilarrezkoak, behin ordaindu bizi osorako iraungo dizutenak. Ez dugu sekula edukiko gerezien bezko mai bat. Ez dugu ekiko ikako mai bat ere. Ikeakoa ez den armairu bat, Ikeakoa ez den aterkiontzi bat, Ikeakoa ez den aparatik bat, Ikeakoa ez den ezerrez joder. Hori da, balkilerra etxe jaueak, prekario ekilibrio. Ez ditugu ez da kuadro jarri zilo bat egiten ditugulako eta ez dini da. Balkoitxe bat erdilako landare bat. Erregalatutako gorra soinua egiten den somierra. Non daude pelikuletako sutondo eta igogailu klasikoak. Nire proiektore vinilo eta ardoko zoragarriak. Venga, ordaindu eta bizi osorako iraungo dizutenak. Hau da, Andre jaunok, klase ertainaren, desoinordetza prekarioaren kasketa bat. Etxetxo bat nahi du. Esto no te lo espero, Lehenengo tonito, tío.
Hori zen koreatu behartzena. Bueno, gizarte mugimenduei buruzko jardunaldiak dira hauek ez, eta guk musika sartzen dugu mugimendu horien barruan, eta bertan gertatzen diren dinamika batzuk ere bai. Kontzertuetara noenean, gauza bera ikusten dut beti. Gauza bakarra ikusten dut beti. Gizonak, taula gainean, pajak egiten. Ezin dutekin benetan, saiatzen naizela, baina ezin dutekin, eta mendik aurrera zuek ere ez. Begiratzen ditut haien eskuak, azkar mugitzen, haien aurpegiak modu arrarietan bihurritzen haien izerdia, elkarri begira, apasionatuki, eta hori bakarrik ikusten dut, masturbazio publiko eta kolektibo bat. Pajak, taula gaineko pajak, gitarrak ampliak, pedalera luzeak, jasten bombo, kaja, klak, pajak erritmo ezberdinetan. Tabarren trapatatatata, autotunarekin pajak, bai, eta Euskal Herriko favoritoa, tupa, tutupa, tupa, tutupa, tupa, tutupa. Erritmo horretan paja asko egiten dira Euskal Herrian. Eta begira, nola distorsionatzen dudan soinua sakatzen badut 100 pedalau. Eta begira, nola aldatzen dudan soinuaren frekuentzia sakatzen badut beste hau. Eta nola egiten duen gitarrak sakatzen badut. Eta métele distor, eta súbele el gain, eta bájale el gain, eta ¿qué cojones es el gain? Google! Bilatzen ditut Googleen pedalerak, eta Ableton, eta Smog, eta Looper, eta Synth, eta Googleek esaten dit que estoy muy fuerte para cargar con el ampli. Eskerrik asko Google. Baina nik nahiko nuke da orgasmo aurpegi ridikulo hori jarri jende askoren aurrean. Inolako lotxarik gabe, nik ere onanismoa praktikatu publikoan nire lagunekin. Performance hori egiteko baimena eman nire buruari. Ze orduan jendeak txale egingo luke eta esango luke, oh bai, ze ondo sakatzen duen pedalera, ze ondo distorsionatzen eta kontorsionatzen duen, eta ze ondo dakien gitarra eta ampli eta bombo eta kaja eta klak, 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 klak. Eta hori dena egiten. Baina gogora bezagun, ni publikoaren artean nago. Ez nago ongoian, ni publikoaren artean nago. Eta beraz, ez dut espazio aereorik. Ez dut ikusten, joder, ez dut ikusten. Beti nago, aretoko pertsonarik altuenaren atzean. Beti bukatzen dut, aretoko pertsonarik altuenaren atzean. Beti bilatzen dut aretoko pertsonarik altuena jartzeko bere atzean. Horrela gutxienez, badut arrazoirik aserratzeko ikustitu denen gizonak taula gainean elkarri pajak egiten. Mugitu zaitez, joder. Ez dut ikusten, joder. Ez zera mugitzen, joder. Gutxienez dantzatu, joder. Utzi lekua, joder. Utziko dudazu lekua, mesez. Favorez. Leku publikoa eskatzerakoan eta leku publikoa hartzerakoan baimena eta barkamena eskatzea mierda bat da. Eta horregatik hau da nire lehenengo orgasmo publikoa. Eskerrik asko. Bueno, gai sozialekin gabiltzala, esatera gatoz Euskal Herria ez dela uste egun bezain polita, sentitzen dugu. Ez arkitektura aldetik, eta ez behar da beste gauza batzuengatik, baino onarpen eta zintzotasun poema da. Eta hemen usurbil ezakit ze konsideratzen den. Polita, ez dakit ze etiketa daukan. Baina ni trintxerpekoa naiz, eta badakit ze etiketa daukan nire herriak. Eta beti kargatu behar izan dugu horrekin, eta beste herri askotan ere. Eta bueno, nizbait aurpegi arraroa jarri digutenei eskainita. Euskal Herriko herri industrializatuei, fama txarrekoi eta periferiako auzo itxusiei dedikatu nahi diet poema. Nire herria itxusia dela esan didate berriro.
Ez dudala bertakoa ematen, barrio batean bizi naizela. Ez dudala pegatzen. Gehiengoaren iria Jaun-Andreok alakoxea da. Eta ez dugu ikusi nahi, hori ere Euskal Herria da, eta ez dugu ikusi nahi. Testuinguru historiko eta soziopolitikoek baldintzatzen dute gure ustezko edertasuna. Eta nire auzoak itxusi izateko etiketa asko duzka. Nik ere nahiko nuke batzuetan nire auzoan gauzak bestelakoak izan balira, baina tazun goazea, galdetu didazu zuk ere. Nire herriaren izena esan dizut eta ea zein aurpegi jarriko duzun zain geratu naiz. Eta beste behin ikusi dut gauza bera. Aurpegi hoien atzean, klase desberdintasuna dago, arrazismoa dago, aberaskeria dago, nagusikeria dago, xenofobia pixka bat ere badago. RH negatibo txute bat. Ez, nien nahi xenofoboa. Ez, Aurpegi hoien atzean daude langileen pixu eta fatxada deskaskariatuak, 80. hamarkadako jonkiekiko mespretxua, gure aiton amonen migrazioa, nire herriko adenki den euskera maila baxua. Hor daude zu eta bi honentzarik ez duten pertsonak eta haien familiak. Hor daude herrigintza ulertzeko beste modu batzuk. Hor daude ikastolako Euskal Herria versus nire auzoa. Adreilu bat eta beste adreilu bat. Adreilu bat eta beste adreilu bat. Adreilu baten eta beste adreilu baten artean dago nire lehioa. Eta barruan ni adreiluzkoa den nire auzoan, nire auzokideekin. Eta niretzako hori da ederra. Baina zure aurpegi horren atzean daude, nire auzoan entzun daitezkeen bost hizkuntzen jerarkizazio bat, dorreak, telepitzak, militatzen ez duten transboiomarikekiko deskomunitatea, ertzain izateko ikasten dauden gazteak. Euskal Herria ez da esan diguten bezain ederra. Aparkatzeko lekurik ez dagoen auzoetan bizi gara, etxeak eta errepideak jarraiak dira, batzuetan herrien arteko mugak ez dira bereizten. Gazteek pipa jaten dituzte Saskibaloiko zementuzko pistetan. Euskararen alde egiten duten euskaldun berri nekaezinak ditugu eta euskeraz dakiten espainolak. Barrio ajeroak etzaizkigu horren arrotzak batzuei eta gustatzen zaigu. Itxusitasuna maitatzen da gure bizilekua modu ulerkorrago batetik begiratzean. Itxusia dena irakurtzen jakin behar da, duen ageriko arrasto politikoa. Baina hori ez omen dakizue, auzo ederretan bizi zaretenok. Maite dut itxusitasuna, bere aldeon eta txarrekin maite dut nire auzoa. Ez dut kanpo aurreiritzirik behar. Edertasunaren eztabaida amaiezina da. Baina, tazun nungoazea, galdetu didazu zuk ere, eta bakarrik esango dizut. Nungoazea, galdetzen didazun urrengo aldean, nire auzoa baino itxusiagoa den aurpegi hori ez jartzeko. Eskerrik asko. Bueno, bani ondarrikoa naiz. Eta itxusitasunak bere ordaina edo bere zama daukan bezala edertasunak ere eduki dezake. Bidaiatzaren kontra edo baitu dute Venezian. Behin egon nintzen Venezian, 3 egunez. Maitale batekin ibili nituen kanalak eta pagatu nituen 20 euro pasta plater ziztrin bakoitzarengatik. Barre egin nien gondoletan ibiltzen ziren moxolo hoiei, haiek eta gu oso desberdinak bagina bezala. Eta atera nituen argazki pila bat, eta ez nuen itxasoa miretsi. Veneziaren urak, ustelak, iruditu zitzaizkidan, eta gu ginen pozoia. Sentitu nuen ondora zijoala Venezia, somaten nituen harin zutarriak eta erdarka, kulunka, kruzero erraldoien itzari honetan. Sentitu nuen edertasunak ezabatu dezakeela leku bat. Edertasunak ito dezakeela leku bat. Pasolinik esan zuen poesia ezin da kontsumitu. Venezia ez duzu zurekin eramango, souvenir kutreenetan eta argazkirik performatuenetan. Veneziako bisitari eta herritarra naiz ni, turista turismofoboa, maldizioa eta ukendua aldi berean. Itxaso lasaia begiratzeko aukera daukat neguan eta herri baitua gainerakoan. Kanalaren ondotik bearen arraina naiz ni.
gorroto zaituztet Veneziako kaleetan. Ez da zuen errua, baina gorroto zaituztet. Plaga bat zarete, eta plagaren parte naiz ni. Eta ez ditut ulertzen diskurso publikoak, zergatik jarraitzen dugun hazkundea zizketan, hotelen okupazio maila altua ospatzen, Venezia ondora doa, Donosti ondora doa, Hondarribi ondora doa, harri bat bezain astuna, kurtzero izugarrien itzalean, ez dut ulertzen gure hiztegia, zergatik jarraitzen dugun desazkunde hitza saiesten, eta hegaldiak merke erosten, benetan merke aterako zaizkigulakoan. Zu, bidaiari, turista, turismofobo, zeri egiten diozu ies, zer ez dago zure etxean? Denbora, lasaitasuna, pakea? Zer ez duzu etxean? Zer ikusi duzu Venezian hemen ikusi ez duzunik? Horren beste jenderen artean, leku hori dagoeneko ez da ederra, dekoratu bat da. Desagertu da Venezia betirako. Desagertzen ari zaizkigu leku propioak eta trukean beste leku propioak ezabatzen ditugu. Pasolinik esan zuen poesia ezin da kontsumitu eta nik diot lekuak ere ez. Lekuak kontsumituz gero desagertu egiten dira. Veneziako kanaletako arrainek ezagun dute amu bakoitza. Kolore eta forma desberdinak identifikatzeko gai dira. Egiten dituzte tesiak eta disertazioak amuei buruz. Amuetan kateatutako zizaren aldeko elkarteak dituzte, manifestazio arrakastatxoak egiten dituzte amuen kontra ahoak urazalera aterata. Eta hala ere, amu bat ikusten duten bakoitzean egiten dute kosk. Lehen aipatu dugu Spoken Worden gai sozial eta politikoak lantzen direla eta askotan datoz zan daiteke zerbait propiotik ez, baina beti kolektibora juten direnak. Eta pozik idazten dugun bezala gustoz, aserra ere asko idazten da. Eta hau gure lagun baten kontakizun batetik datorta oso aserre idatzitako zerbait da, baina ironia erabilita. Beraz, ez egin farrik. Lehen guzua. Gabontzarreko gaua eta gure amonaren etxea. Gambak, arrautza dosiak eta kroketa erraldoiak erretiluetan. Eta zuk, ez duzu inoiz jakin bai baten bueltan, nola konportatu. Eta ez dakizu, gabontzarra ospatzeko txanotxoa buru gainean, onelu garrin kroketa ahoan diozunean. Arrapaketetan jolastuko gara. Gabontzarreko gaua eta gure amonaren etxea. Zu zara lengusu zarrena, eta nik 11 urte ditut bakarrik, benetan. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hasi da. Eta hoe atzeko alfombran eskutatuta dena ilun, ikutu nien izan didazu, eta ez dut horrelako ezer inoiz ikutu, eta hoa zabaltzen zaizu, ulertzen dut gustatzen zaizula. Eta zer egin behar dut eskuak ukitzen didan honekin, Gorroto dut zuri listuaren usaina pegatu egiten da azalean, eta arrastoa jasan gaitza da. Nazka ematen didazu, lehen eta orain. Hau, etzen inoiz lengusuen arteko eskutaketa jolas bat izan. Txin-txin, familia, aspaldiko gauza bat kontatu behar dizuet. Eta zuk ere, ganban azkagarri hori ere ahoan duzula. Entzungo duzunela ikutu egin izaten zeniden. Hau, ez da inoiz eskutaketa jolas bat izan. Txin-txin, familia, 9, 8, 7, 6, 5, 4, txin-txin, ups, harrapatu zaituzte. Bueno, bukasi genuen hitze soinaren proiektu hau, eseri ginen eta identifikatu genituen hainbat gai landu nahi genituenak, ez? Iruditzen zitzaizkigunak nolabait
ukitzen gintuztela, bueno, gu kolektiboaren, gizartearen parte geren einean, ez? Eta gai bat izan zen fedearena. Guk komunia egin dugu, baina ez gara sinistunak. Eta, bizkat, esaten genuen zertan sinetxiliteke. Eta ikusi genuen, gure inguruan asko erabiltzen dela tarota, eta orduan horoskopo negrota. Eta orduan horri buruzko poema bat osatu dugu. Beti ondan jartzen ditugu harrak, nola irakurri ez, poemak ze tono edo ze intentzio, ze intentzio eman. Eta tarotan jartzen du gixajo, baino ego askorekin. Zuri buruz hitz egitera doaz, bale, orduan. Egoa elikatzera doan, norbait. The Bluetooth device is ready to pair. Ya está. Tarota. Zazpikaletan somerara doan kaleska batean. Ahots batek aholkuak ematen dizkit. Maigaineko marrazkiei begira niri buruz ari daizketan. Igarleak hau ezagutzen. Zeren beldur zara, galdetu dit. Erabil intuizioa, esan dit. Ahots batek aholkuak ematen dizkit. Observazioaz mintzo da. Eta nire barruak dio... Efimeroa da mezua, fede efimeroa dau. Arketipoak, enagramak, horoskopo txinatarra, gugara, la perra y la cerda, horoskopo txinatarrean. Horoskopo zeltan ez dakigu. Eta zuri buruz, zer di horoskopoak zuri buruz? Nortzara? Identitataren azoka erraldoia dau. Kapitalismo berantiarreko fast food fedea! Agur, Jesusen ama, gure aita zeruetan zera. Eskerrak beti eman jainkoari, eta nire favoritoa, zu itxasetzera zatoz. Eta badakizkizu fedearen greatest hits guztiak. Baina utxik daude, pipiak janda. Horregatik botatzen dizkizute orain kartaketa. Izarra, Ilarri, Emperatriza, Eroa, nortzara, nortzara zu, Izarra, Emperatriza, Eroa, buruz bera dagoen pertsona hori, horregatik botatzizkizute kartaketa, kontultxiboki horregatik next, patuaren Tinderra da hau, ezakizu zer nahi duzun eta bila jarraitzen duzun, merezi omen duzun patu horren zain, eskatzen diozu beste karta bat botatzeko patuaren luro bat azarazu. Eta noiz azalduko da nahi duzun patu hori? Kuak? Merezi duzun patu hori. Kuak. Nola erabiltzen du beldurra fede efimero honek? Dena da bidegurutze eta etorkizun. Seinale eta erabaki. Ze karta behar duzu ateratzea gero? Aterako dizut. Ez dugu tenplurik behar. Soilik edonismoa eta ingura lasaitzeko gure ansiedadeo. Begiak jango dizkiti garleak. Niruna duzu zuferea, neska. Esku aurrean birrinduko nau. Esan nire aurrean, bela unikatuta, gorantz begiratu du. Nor zara fedegaro. Ez dira aholkuak, erreguak dira. Eta ni taroteko maiko aukian eserita. Ez dakidalako fedea, nun eskatzen den. Amazon, Pinterest, eta nola esango diot erantzunen bilan entorrela egiteko galdera gehiago mesedez. Ez dakit ongi fedea zer den. Sinistu nahi nuke baino eski dakit zerten. Errukiak lo hartu du bere begietan niri begira. Aurkitik altxa, eta alde egingo dut, bai. Fedea, noizbait, nonbait, iritsiko da, ezta? Bagoaz, aurrera,
zenozko gaitasuna duzu erabakitzeko. Onak zeate, indecisoak zeate edo errex ez. Eski denak indecisoak gero. So ziur da baina ez dago ziur erez. Guztiz. Edo bestela. Erabakiak. Munduko inkonformistok entzun. Zu, inkonformista number 1. Elatu denda batean sartu zara. 57 zapore dituzu. Zein erabakiko duzu? Tik-tak. Pistatxo mango urra, zein, Ferrerokoko kafe, zein, tik-tak. Ezin dugu denboran atzera egin. Eta horregatik batzuetan zaila da erabakiak hartzea. Kea ez da katilu berora itzuliko. Itxasoa ez da ibairatuko. Ezin honaiz nire amaren sabelean berriro sartu. Iragana, iragan da. Ezin dira 13 urteak errepikatu. Udaberri berri bat dator, baina ez iazko bera. Zer erabakiko duzu? A, ala B. Zer erabakiko duzu? A. Seguro? Zer erabakiko duzu? B. Denbora daramagu azalean eta erabakiak esku aurrean. Esan zidaten, imaginatu semaforo bat. Proiektatu zure erabakia etorkizunean. A erabakita ze kolore du semaforoak. Berdea? Ez? Orduan B da erabaki zuzena. Hori ere gorri? Erabakirik ez hartzea. Erabaki bat hartzea da. Denek erabakitzeko aukera ez izateare batzuen erabaki bat da. Niri pilatu egiten zaizkit erabakiak. Erabakitzera behartzen gaituzten galderak pilatzen zaizkigu. Erabaki nortzaren, Alex, Sam edo Clover. Erabaki katekesis edo judo. Erabaki zein laguntalderekin jetxiko zaren plazara, haiekin edo gurekin. Erabaki zer jantziko duzu. Erabaki depilatu edo ez, auto bat balitzu bezala. Erabaki biogeo edo friki. Erabaki supernormativa edo friki. Erabaki mutil bat. Erabaki mutil bat, ez. Erabaki zerbaiten alde egin edo ez. Erabaki militatu edo erabaki sofa. Erabaki amarekin dibortziatu edo aitarekin. Erabaki eraso bat salatzea. Erabaki banku zaldatzea. Erabaki menuko postrea. Erabaki nor bozkatu. Erabaki lan bat. Erabaki plan bat. Erabaki maitalea bat edo maitalea bi. Erabaki nola bizi. Erabaki alkilerra zenbat maksimo. Erabaki lan horretan jarraitu edo ez. Erabaki igual lanean jornada erdi eta igual sormena beste erdi. Erabaki txokolate edo nata. Erabaki maitalea bat azkenean. Erabaki lasaiago bizitzen ikastea edo hil. Erabaki zerbait. Gero, erabaki ez duzula inoiz gehiago hori egingo. Adibidez, ez duzula inoiz gehiago frekila moztuko eta gero, moztu. Zuk erabaki. Nire etzaitan bere ditzen baina zuk erabaki. Erabaki bakarrik larun batetan konsumituko duzula. Erabaki amazaintzea edo lagunak. Erabaki zer egin gaur afaltzeko. Erabaki harremana irekitzea edo behingo zuztea. Utzi. Erabaki dena gelditu ala laguntza eskatzea. Erabaki Netflix ordaintzari utzi edo gehiago irakurtzea. Erabaki aurrik ez edukitzea. Igual, azkenako momentuan, bai, venga, igual ezakit. Erabaki zerbait. Baina erabaki. A, B. Erabaki bakoitzaren atzean, zu saiatzen forma bat ematean, zure izateari. Berez, ez dirudi horren divertigarria zer gertatuko den jakitea. Baina, ondari naiz, horrela egin behar da. Hau da, erabaki zuzena. Xakeko jokaldi onena edo bakarra. Ezin dugu denboran atzera egin eta horregatik da horren zaila erabaki batzuk hartzea. Baina zu inkonformista number 1, izan zaitez pixka bat ausartagoa. Eta heldu zure erabakiak. Askatu ambizioa, antizipazioa eta kontrola. Askatu eta erabaki. A, ala B, edo A, B, edo B, A. Baina erabaki. Erabaki zerbait, baina erabaki. Utzi izaten deitzen da poema hau,
Francis aldian egin genuen errenterian, Mikelari eta Francis eskaini genuen, poema hau. Momentu hartan bilagunen jipoitu zuten bikoteari ere, zapalduak sentitu diren identidadei guk parte hartu genuen queer-erreginak kolektibari. Eta despentisek dion bezala, baina moldatuta errezitaldera. Itxusitasunetik errezitatzen dut eta itxusientzat normatibitatearen merkatu erreldoitik kanporatuak izan direnentzat. Behin, ulertu zenuenean nor zinen, nolakoa izan nahi zenuen, egin zenuen borroka itxusiengatik. Utz ziezaieten izaten, utz ziezazuten zuri ere, komen barruan pestilloa itxita, Espainietako laranjaz, igia mozteko guraizeak eskuetan, zure identidadari oda intimo bat eskaintzen, izan nahi zenuelako zu. Drageatu, perreatu eta maitatu zenuen, espuma festa konstante batean bizitzea eskapen bat da. Zer nahi duzu, plumazko jantzi eder bat, purpurinazko uria, errespetua, espaiz gehiak bezala dantzatu. Karine, identidadeak esentzialak izan daitezke, baina identidadeak ere estrategikoak dira. Eta entzuidazu, guretzat garrantzitsua zara, ikustea nahi duzunaren alde egiten duzula gera ezin, agian nekatzen zara, edo hil zintuzten, edo nazkatuta zaude, baina lortzeko saiakerarena bizimodu bat da. Guk ere ulertu genuenean nor ginen nolakoak izan nahi genuen, jarraitu genuen borroka zurekin eta horretan gaude. Sinistu ezazu, egin duzun lan guztia hemen dagoela, eskatzeko bakarrik, usteko izaten. Eta badago izaten uzten ez dugunik, maitasunak enbarazu egiten diozutelako behin ere ez ulertu zer den. Negar beltza dute, betazalen atzean trabatuta, pena ematen dute. Utz gaitzatela bengoz, utz gaitzatela izaten, joder, utz gaitzaten izaten gu, utz gaitezen nahiko genukena izaten, egun ez beste aurrean, ez berezi, ez show, gu, gordin, gu. Eta zu ikusita, maitatu besterik ezin zaitut egin, zer gehiago eskadiozazuket zure maitasuna gardena bada, maitatu besterik ezin zaitut egin. Wersan Xaierrek ziren bezala izugarria zara eta bitxia eta ederra, eta edun erkezaki honena maitatu. Wow. Ez duzu baimenik behar zu izateko. Ederra zara bai. Baduzu indarmota bat, ez dena maskulinoa ez femeninoa, unkigarria dena, zoratzen duena, segurtasuna ematen duena, enbidia eman dezakena. Ez esateko segurtasun bat, gauzen ikuspegi propio bat, ezartzeko gaitasun bat, ez ezkutatzekoa. Jipoitua izan arren, erantzuteko adoro bat memorian irautekoa. Despentes, dixit. Berdin du eroiek gona duten, eta bi meloi diruditen titiak dituzten, edo zezen batek adinako guztana, eta puroak erretzen dituzten berdin du. Ez gara gu beldur gehien dugunak, desarmatuen gaudenak, hauskortasuna komplikatua da, baina usardea eta resistentzia beti izan dira gureak. Marikona, madama, basati, faraoi mendera ezina, sinistu ezazu egin duzun eta egin dugun lan guztia hemen dagoela. Eskatzeko bakarrik, usteko izaten, joder. Urrengo poema idatzi nuen oso haserre nengoen egun batean. Eta oraindik ere jarraitzen dudan ez nahiko haserre da. Poetry to the people deitzen da. Pasaiako badian autoak ehunka. Lerroak eta lerroak zain. Kolore tristea dute. Gorri bakanen bat dago ausartenentzat. Besterik ez. Itsasoa goian eta oso geldi dena. Badia beteta, barkuak oraindik hutsik, auto lerroak eta lerroak, eta txatar gailurrak ere oreka isilean. Elkarri garaia aurpegiratzen salgaia eta zakarra,
Itsasgora, itsasbera, metala erauzi, importatu, esportatu, ingeniariak, montatzaileak, mihiztatzaileak, zergatik egiten dira gaueko txandak. Badakit makinak martxan eduki behar direla, baina zergatik eduki behar dira makinak beti martxan. Zertarako behar ditugu horren beste auto, badia betetzeko, badugu itsasoa. Eta gainera nork erreparatu dio gaur arradari, ia neguko, gu ere automata gara lerroan, arreta mugatuta, memoria aituta eta bizitza performatzen, hashtag poetry to the people, hashtag mejillon tigre. Poesia ezin da gertatu hemen. Eskizofrenia da irudiak gordo eta gordetzea, baina non, zulo bat da egia. Aztaka eta aztaka, benetakotasuna non dago zeren azpian atzean barruan. Agortuta lurraldeak eta eraikita errepide guztiak eta tren guztiak eta haietan barrena gu garena isurian. Kolore tristeko autoak, arma neutroak, portutik irteten. Zergatik jarraitu behar dugu azten. Behar ote ditugu 1000 auto Pasaiako badian egunero, lerroak eta lerroak, barkuen sabela betetzen, zertaz bizi gintezke bestela, jasangarria ote litzateke, beste bizimodu hori imaginagarria izango alda, noiz edo inoiz ez. Barkatuko ote diogu elkarri adina, dena gorde dezakegunetik ahazten dugu dena. Botoiei saka eta saka, zerbait egiteagatik scroll eta scroll, bera eta berago, amaitu ezin den botila batetik edaten duten alkoholikoak gara. Aspertuta dagoelako deskarga elektrikoak emango dizkien botoiari sakatzen ari den xagua. Deskargaren zain, deskargaren zain, deskargaren zain, deskargan harrapatu gaituzte, badia ezin ustu. Gure buruari ateratako zukua garratz, isurialderik ez, nola deskonektatzen da produkzioa gure baitatik, nola asmatu ezer, denbora apurrak bihurtzen zaizkigu pixel ondarra ukitu aurretik. Bakarrik eta bare banintz, baliteke, baginateke, behar duguna, behar duzuna, baina behazunak, panfletoak baino ez ditu idazten, korrosibo eta antzu. Itzali nahiko nuke garaia nere baitatik hashtag poetry to the people, hashtag mejillon tigre, baina berandu da. Berdin du poesia jendeari ematen diogun, gorde dezakegun guztia, ahaztu dezakegu. Non dago zauria? Honek ez du jendartea elikatzen. Antipoetak barre egin zigun aspaldi, eta alere, ariketa estetiko hutsa da oraindik gure bizitza, eta makinek martxan jarraitzen dute gauez. Eta guk, agian, beste zerbait egin beharko genuke. Igerilekuko atxoei buruzko poemak idaztari utzi eta sudokuak egin, adibidez. Ura araztu, ingleseko irakaslea izan, autobidea konpondu. Lerroak zenbatzeari utzi, lerroak zenbatzeari utzi, lerroak metatzeari utzi, lerroak metatzeari utzi. Ez arduratu definitzen patua, ez zerrendatu mintzen gaituen hori, emakume hil baten eskua edo sekula ukituko ez dugun jendearen bakardea. Zen azkagarria dau eta gezurra zen dena. Lanetik bueltan Netflixan hil dau. Hashtag poetry to the people, hashtag mejillon tigre los cojones. Hau dena ez da kabitzen begira da bakarrean. Badiari nondik erreparatzen diozun. Ergoiagoak dira atzelin abandonatuak. Arrotzagoa da mendiaren magala. Eguzkia ez baian dago beti. Non dago zauria. Zuen eta nere artean. Badia beteta. Eta horri oraindik utxik. Oso zikina dago dena. Eta ikasi orduko ahazten dut. Non zegoen egia. Non dago zauria. Etorkizunean, beti. Badia betean, badoaz autoak, armak. Privilegioa pintura geruza bat da. Zauri gehienak ez dira nereak, baina. Aspaldi ez nuela poema bat idazten. Orain, Josi eta Josi nabil. Josi eta Josi. Akaso helmugarik gabeko norabide bat zen behar genuena? Lasaiago nago poesia ez bada importantea. Josi eta Josi. Ze poesia ez bada importantea, ahaztu dezaket herrigintza eta lasaitu dezaket nere burua. Poesia ez bada importantea, ahaztu dezaket inspirazio eta kontsola dezaket barru-barruko izaki hau, bihotz, antzinako bihotz, itzulita upadara. Poesia ez bada importantea esan dezaket begira, hemen da zauria, ukitu. Hemen da zauria, baina josiko dugu. Jendarteari aldatuko dugu arlauza hau gaur eta agian beste bat bihar. Poesia ez da importantea ni lasaia honago, ze hau da zauria, baina josiko dugu zuen eta nire artean poesia jendearentzat.
Falta izan zaigu esatea #StopAnimalPrint. Gaina justo zirkulo hortan. Eta gero, aipatu nahi genuen ere, pentsatzen dut hemen askok ulertuko duzuela, kariño hartzen zaiola egindako lanei, edo bintzat gure kasuan poemei, eta asko ez ditugula ekarri eta moldatu ditugula jardunaldietara eta ordu txantara, eta gehiago nahi badituzu, beste batean ikusiko dugula elkar. Baina bai egia dako, oain ez dago poema, eta ematen dugu, ginen poemei begira pixkat nostalgiko, baina beste guztiekin ere. Denak ezin dira sartu orduan. Gustora ingo genituen batzuk aukeratu ditugu, eta horien artean, oso gustora eta kendu ezin dugun bat, da Rafa Berrioren kanta bat, deitzen dela Niño Futuro, eta hartu genuen kanta hori, eta itzuli genuen euskarara nahiko libreki, ditu dugu Niño Futuro edo etorkizuneko aurra, eta mezu bat etorkizuneko aurrei. Zen mundutan bizi nahi duten galdezka, gauza asko dauzkate, baina beraiek erabaki dezakete. Iruntzien bizi, edo ez. Zu, etorkizuneko aurra, gizon edo emakumea, edo ez bata ez bestea, edo nahi duzuna, pareri gabea, berezia, bakarra, ere bat askea izan barko zenukena. Zu Robinson, oiuka eskatzen duzuna, txikotak askatzeko. Errekara bidean, kantuaren igaletan zatozela. Arkangelo Izurde, oraindik heldu gabe egon, eta bizitzari entzungo egiten diozun arren, berandu baino leheno hartuko zara. Minerva kala nahi izan da, munduak joko maltzur bat duela zuretzako. Zure balien aurrean, ezagutuko duzun karta jolasa, tapiz baten iruntzia, patuaren gezurra, heldutzeak dakarren egia. Bestera batera esan da, mundu fin eta ustez zuzena den horren atzealdean, bada ezagutuko duzun beste mundu bat, beste iruntze bat, non izakiak eta jainkoak arilkaturik bezala eta nekez bizi diren. Batzuk zoriontsu, eta beste batzuk ez horren beste. Eta horkizuneko aurra entzuidazu. Ez eraiki idolorik, ez sinistu zure referente guztietan. Eta horkizuneko aurra aditu. Nik ez dizut munduan olakoa den azalduko. Ezagutu dezakezunaren berrien nahi izut besterik ez. Zerrenda latza da. Hau da. Fedegabeak, otxeiniak, ez deusak, aberaskuneak, aborigenak, zinikoak, platonikoak, madarikatuak, zurbiak, zatikatuak, adingabeak, aguretuak, ahobeltzak, ahoberoak, oro jakintxuak, egozentrikoak, ustelak, arratoiak, sateliteak, zentzubakoak, zipotzak, zomorroak, amazuloak, etxezuloak, ezurbeltzak, kanpokoak, sasikumeak, odolgabeak, idorrak, oskiluak, inozenteak, inpornuzaleak, ahal guztiunak, maitagarri amendreak, narrulagunak, itxusiak, zizkanizka zikinak, xorrozaleak, abortu eragileak, urdangak, zikinak, lizunak, motxinak, prokastinatzaileak, boierak, androginoak, marikonak, madamak, esfingeak, dominatrizak, txerriak, maritxuak, zorritxuak, mizkinak, aldrebesak, deabruak, astamotzak, atzamarnuzeak, azaliliak, azpijokalariak, basapiztiak, begiokerrak, berritxuak, kuskuserak, mainosak, malapartatuak, marisargentuak, marizikinak, marmartiak, minulak, mizitalak, migabeak, mokofinak, pipkumerkeak, popazaleak, potopandiak, popajaleak, buztangabeak, ontzarmariak, aztalodiak, babaloreak,
Atzeratuak, astaputzak, ipurdiarroak, ipurterreak, itxuranteak, jainko txikiak, kakanarruak, katu guztiak, kontakatiluak, apoak, aprobetxategiak, arimabeltzak, tripazakuak, zurruteroak, biboterreak, buru eskaxak, zizareak, deformatuak, dirugabeak, drogosoak, maripurtziak, kaikuak, alprojak, karibezaleak, egoskorrak, erretxinak, etxaperroak, farfaiak, ganorabakoak, gautxoriak, sudur sartuak, sugepozoinak, ankerrak, arroskoak, igungarriak. Arloteak, rarabisak, exhibicionistak, sadomasokistak, maniako konpultsiboak, kleptomanoak, gaixoak, arimagabeak, arimagailuak, arimabeltzak, kopetilunak, nagiak, gizagalduak, narrasak, nazkagarriak, negartiak, oio guztiak, paspanak, petralak, putreak, mutuak, alamoduzkoak, gaizki maitatuak, eta maitale oso gaztuak. Etorkizuneko aurra. Badakit, askatasuna hitz beltza dela. Baina edertasuna nuen, zuk erabaki behar duzu. Etorkizuneko aurra, aur garratza. Ikus dezazu. Importantea da ze gorputz dagoen taula gainean. Importanteak dira hitzak. Baina berdin dira importanteak larintzak eta zaintzeak. Mingainak oso importanteak. Iraganetik idoloa jasotzen ditugu. Irudi inmutable eta sakratuak. Baina erreferenteak bizirik daude, gure mingainen puntan bizi dira. Gu ez gara inoiz izango idolo. Ahanzturaren zingiretan galduko gara betiko. Inork ez digu salbamentu txalekorik eskainiko. Ez gara gogoangarriak, ez gara izaki mitikoak, ez gara epikoak, ez gara inmutableak, ez gara konstruktoak, ez gaude inoren irudimenean, ez gaitu inor geraiki, ez dugu torlojo eta azkoinik edo granajerik. Baina erabaki dezakegu non ebaki katean. Zilborreztea erabaki dezakegu ona den, eman ziguten, esnea eman ziguten hori. Zer idatzi erabaki dezakegu etorkizunari nola esan, zer esan. Guk hautatzen dugu atzak eta mingaina nori lotu. Zein genealogia elikaz, edo. Batzuetan beste batzuek esaten digute noren antza dugun, zein den gure lekua eta gure gorputza oroigarria ote den, edo ahantzuraren bazka. Gure modua poesia. Igerin lekuko aldageletan eta Googleen. Gure modua poesia. Bilatzen dut nire gorputza besteenean. Eta esaten dut. Zuekin nahi dut. Eta esaten dut. Iragana salbatzea utzi nahi dut. Eta gure modua poesia. Eta esaten dut. Zuekin nahi dut esan. Gure modua poesia da. Mingainarekin esan guzti. Eta ez dago modu bakar bat gauzak esateko. Ez dago modu bakar bat gauzak egiteko. Eta gure modua poesia da. Gure poesia da. Poesia, hau ere bat. Bete gertatzen zaigu ez gaudina noltzan ezin gala eskapatu. Osea, ezin. Tardun azten gara jasotzen, hasi que eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta laizter arte. Ai, Loreak... Ai, igual, Loreak bizit agurra dantzatu behar dela. Eskerrik asko. Orain sagardoa eta, bueno, mila esker izlari guztiei, mila esker etorri zareten guztioi. Gozada bada eta placer bada, beste behin, jakin jardunaldiak UEU Usurbiko udala, eta, bueno, ba, hoxe, ikusiko gara urte bete barru edo lehenago. Orain sagardoa.